Bueno, hasiko gara, 5 minutu itxan ditugu eta hasiera emango diogu osoko bilkura honi. Beraz, badakizute proposamen bakarra dugula eta proposamena da Getxoko hiri antolamenduko plan orokorraren berrikuspenaren hasierako onarpenerako proposamena. Batzordearen proposamena alde erabakikorrean honela dio. Lehenengoa, hasierako izaeraz onartzea Getxoko hiri antolamendurako plan orokorra berrikustea, ingurumen azterketa estrategikoarekin batera. Hori guztia honako enpresa hauek osatutako aldi baterako enpresa elkarteak idatzitako dokumentazioaren arabera egingo da. Iritek, Hirigintza Teknikariak SLP, Estudios de Renovación y Desarrollos Urbanos SL eta Ecos Asesoría e Investigación Medioambiental. Kontuen hartuko dira udal zerbitzu teknikoek 2022ko irailaren 9ko txostenean adierazitako ñabardurak. Ñabardura horiek zuzenketa horiek onartzen den dokumentuan sartzen dituzte. Araudi orokorrean 7. artikuluaren bat apartatuko B letra osatzen da, beterazpen tresnak sartzeko eta 8. artikuluaren 3. eta 4. apartatuak kentzen dira. Araudi partikularrean kendu egiten da 3. artikuluko eraikigarritasun transferentziari buruzko referentzia AARO batri buruzkoa eta zuzendu egiten da 78. 70. lurzoruaren sailkapena eta kategoria kataleko urbanizegarria hitza ezabatuz. Lurzoruari eta hirigintzari buruzko ekainaren 30ko 2006 legearen 95. artikularekin bat etorriz, hasierako onarpen akordio horrek ezartzen du gehienez ere 2 urterako etengo dela era guztietako onarpenak, baimenak eta lizentziak ematea. Aurre ikusitako zehaztapen berriek indarrean dagoen hirigintza araubidea aldatzea dakarten eremuetan. Hori guztia udal zerbitzu tekniko ezartu duten laburpen exekutiboan zehazten den moduan. Zehazketa horren ondorioz, proiektutatako antolamenduak indarrean dagoen aldatzen duen eremuan, non hirigintza antolamendua eta egikaritzeko prozedura eteten diren paragrafoaren azken lerrokadari dagokionez honela geratzen da idatzita. Eta oro har, antolamendua edo betearazpena etenda geratzen da honako kasu hauetan. Plan berria lurzoruaren sailkapena aldatzen duen kasuan. Hirigintzaren eta fisikaren antolamendua aldatzen den kasua beti ere bi plana betetzeko aukerarik ez badago. Erabilerak bi planekin bat ez datozenean. Hirigintza kargak eta hirigintza kudeaketa exekuziokoak betetzen aldaketak dauden kasuak bi planen aurreikuspenean batera betetzen direnean izan ezik. Neurri horrek 1778ko 2022 dekretuak erabakitako aukerako etendura ordeztuko du. Adierazatiko epea igarotzagatik azkenduko da eta nola nahi ere izapidetzen ari den plana behin betiko onartzearekin batera hori lehenagakoa bada. Bigarrena, 2023ko urtarrilaren 15 arte jendaurreko informazio aldia irekitzea. Horretarako iragarki argitaratuko da Bizkaiko aldizkari ofizialean lurralde historikoen gehien saltzen den egunkaritako batean gutxienez eta udal honen web horrian. Jende aurrean ikusgai egongo den bitartean kontsultatu nahi duen edonor eskura egongo da dokumentu horretarako prestatutako guneetan behar bezala iragarrita bai eta udalaren webgunean ere. Hori guztia egokitza jotzen diren alegazioak egin ahal izateko. Hirugarrena, jende aurreko izapidearen aldi berean Getxoko hiri antolamendurako plan orokorra eta horren ingurumen azterketa estrategikoaren berrikuspena eragindako administrazio publikoi eta interesduenei konsultatzea kontsulta egin dela jasota usteko egokitza jotzen den bitartekoa erabiliz. Hori guztia ingurumen ebaluazioari buruzko abenduaren 21/2013 legearen 22. artikuluaren arabera. Laugarrena, hasierako onarpenerako erabaki hau arlokako eskumenak dituzten administrazio publikoi jakinaraztea, hori guztiak jakin eta informatzeko. Akordio honek aurrera ateratzeko 13 boto alde behar ditu. Urkitza jauna. Eskerrik asko, Alkate Andrea. Egunon guztiei, gaur Getxoko hiri antolamenduko plan orokorraren berrikuspenaren hasierako onespenarako dokumentua aurkeztu dugu. Hain irrikatatua dagoen aporen garrantzi juridiko osoko legen egintza
Eta horretarako galdera bati erantzun behar diogu. ¿Qué es un plan general de ordenación urbana? Zer da hiri antolamendurako plan orokor bat? En primer lugar, Askotariko erantzunak izan ditzake galdera honek. Lehenik eta behin, xedapen administratiboa da, arauzkoa. Bigarrena rural antolamendurako tresna da gure udalerri baitan. Hirugarrenik, eta hau da garrantzitsuena, tresna hau gure etorkizuna definitzeko tresna da. Hori guztia hiri garapen jasangarri eta integratua lortuz. Lehenik eta behin esaten dugunean xedapen administratiboa dela eta arauzkoa dela, zera esan nahi dugu. Memoria deskriptiba bat daukala. Hau da, parametro fisiko, sozial, ekonomiko eta ingurumenekoak definitzen dituela. Oraingoak eta etorkizunean egon daitezkenak, hori guztia antolamendu berria zehazteko. Memoria justifikatiboa ere badauka. Bertan deskribatzen dira irizpideak eta helburuak, baita hirigintza eredua ere. Ikuspegi fisiko, sozial, ekonomiko eta ingurumenekotik aukeratu duguna. Era berean, deskribatu eta justifikatu egiten du egitura asko antolamendu sekatuaren eskala bikoitza, baita egindako konputo eta estandar desberdinak ere. Araudi orokorra da, bertan definitzen baitira parametroak eta arauak, erabilerenak hain zuzenera. Era berean, plangintza garatzeko eta gauzatzeko xedapenak jasotzen ditu. Baita babes arauak ere. Araudi berezi bat ere barne hartzen du bertan, espezifikoki definitzen da zein den jarduketetan jarraitu beharreko araudia. Oinarrizko araudia eta autonomikoa kontutan hartuta bezala, eraikitzeko eta urbanizaziorako ordenantzak ere barne hartzen ditu. Bertan, arau espezifiko batzuk jasotzen dira, hirigintza garatzeko eta eraikitzeko orduan ere kontutan hartzeko. Indarran dauden oinarrizko arauditik haratago doazen araua dira. Era berean, babestu beharreko ondasunen katalogoa barne hartzen du. Gure eskumenen baitan babestu beharreko ondasunen katalogoa hain zuzen ere. Azterlan ekonomikoak ere barne hartzen ditu. Bertan, jarduketa bakoitzaren bideragarritasun ekonomikoa jasotzen da. Plan osoarena ere bai. Eta udalogasunerako, jarduketeko udalogasunerako izan dezaketen eragina neurtzen da. Bilakaera ambiental estrategikoa. Bertan, zehakatzen dira eragin guztiak. Landagunean, zein hirigunean egon daiteken eragina ala, neurri preventibo, konpentsatorio eta zuzentzailea jasotzen dira jarduketa bakoitzerako eta plan osorako. Laburpen exekutiboak ere barne hartzen ditu horrela, herritarrek modu irisgarri eta ulergarrian izango dute informazioa eta guk ere antolamendurako tresnen gardentasuna eta eraginkortasuna bermatu ahalko ditugu horrela. Dokumentu hauek guztiak ditugu legeak eskatutakoa betetzeko. Bigarrenik eta lehen esan bezala, esaten dugunean gure udalerriaren antolamendua ari garela, jarduketa eta erregulazio guztiei egiten diagu erreferentzia. Jabetza eskubidearen oinarrizko araudia eta autonomia erkidegokoa kontutan hartuta. Jarduketetarako 6 sektore ditugu urbanizazio berrikoak, lurzoru urbanizagarri antolatuan eta ez antolatuan, 11 jarduketa bestalde, erreformarako hiri lurzoruan eta beste 26 zuzkidura jarduketa hiri lurzoru ez finkatuan. Jarduketa batzuk plan espezialetan sartzen dira, zuzkidura gauzatzeko jarduketak ere baditugu, gero pasaden urteko planetik eratorritakoak eta bestalde eraldaketa helburu duten jarduketak ere ditugu lurzoruan. Espazioak berreskuratu nahi ditugu eta Martiturrin egin bezala eta Zubietaren kasuan bezala herritarrentzako arriskuak desagerrarazi. Bestalde, bizitokietarako lurzoru eskaintza aktibatu nahi dugu. Hala, 3.089 etxebizitza babestu nahi ditugu. Neurri hauek guztiek anakronismo zaharra gainditzen dituzte eta horrela denborarekin hiriaren hazkunde jasangarriaren alde egingo dugu eta etorkizunean belaunaldien berrizanak asetzeko ahalmena izango dugu. Hirugarrenik, etorkizunari begirari gara. Etorkizun jasangarri eta integralera begira.
Etorkizun horrek, honako ikuspegi hauek barne hartzen nahi dugu, ikuspegi soziala, ingurumenekoa, fisikoa eta ekonomikoa. Horren bestez, plan orokor honetan, lau ardatz hoietan jasotako ideia guztiak aintzat hartu ditugu. Ardatz sozialari dagokionez. Plan honek biztanleriaren mantenimenduaren alde egiten du. Bigarrenik, auzo guztietako zerbitzu publikoak orekatzen ditu. Hirugarrenik, etxebizitza eredu berriak gaitzen eta garatzen ditu modu jasangarrian. Eta laugarrenik genero ikuspegia barne hartzen du. Ingurumenaren aldetik, plan orokor honek, lurzoruaren okupazioa murriztaren alde egiten du. Era berean, modu orekatuan indartzen ditu balio ekologikoak. Hiria klimaldaketara egokitzen du eta azkenik, hiriko irisgarritasun eta mugikortasun jasangarriaren alde egiten du. Ardatz fisikotik begiratuta, plan honetan hiri eredu konpaktua garatzen da. Gainera, hiri kontserbazio jasangarriaren alde egiten da plan honetan. Egungo hiriko espazioak mantentzen ditu eta aldi berean eraikinak birgaitzeko eta espazio publikoak berritzeko erraztasunak ematen ditu. Arlo ekonomikoan berriz plan orokor honen bitartez ekonomia sustatzen da, balio erantzi altua duten eremuak sustatzen ditu, erabilerak nahaztearen alde egiten du, eta etxe bizitzen garapena eta garapen produktiboa orekatzen ditu. Labur bilduta, hainbat ardatz hartu ditugu kontutan plan honetan. Soziala, ingurumenekoa, fisikoa eta ekonomikoa. Horregaitik denboran zehar integratutako plana da. Modu jasangarrian integratutakoa. Izan ere, plan honen bidez, orain ditugun behar izanak asetzen ditugu, baina etorkizuna arriskuan jarri gabe. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Urkitza jauna. Bai, Uribe Lasprey Andrea, zeurea txanda, 10 minutu. Eskerrik asko. Hoy se va a aprobar un PGU. Gaurkoan onetsiko dugun plan orokorra ulertzeko denbora luza itxaron dugu 13 urte. Baina, horrek ez du esan nahi, azkenan hemen daukagun horrek gure hiriaren behar izanei erantzungo dienik. Inongo oposizioko alderdien babesik gabe landutako plana da, eta herritarrak ere ez ditu kontutan izan. Prozedura aldetik, zuzenketak ez dira orokorreko zuzenketa bat dago, ez dira aurkezten, ez dira irakurtzen, ez dira horren inguruan hitz egiten. Uste dut zuen artean hitz egin zinutela, txandak egingo zirala eta gero helmendakin guztiak bozkatuko zirala. Eta zuzenketak aurkeztu gabe ez ebez? Orokorrean debatea bat izango da. Talde bakoitzak edukiko dituzue 10 minutuko bi txanda, bi buelta egongo dira, eta gero enmendakin guztiak bozkatuko dira, horrela geratu zinaten zuen artean. Vuelvo a empezar los 10 minutos, ¿verdad? Horrela da. Hasieratik has naitek, ez da? Beste gainontzekoak baiezkoan daude. Orduan jarraituko dugu, hasien balin baduzu berriro. Bueno, eskerrik asko. Como ya había dicho, hoy se va a aprobar un PGU. Esan bezala, gaur onetsiko dugun plan orokorra 13 urteren ostean datorrona eta gainera alde bakarrez onetsiko da. Oposizioa kontutan hartu gabe onetsiko da eta herritarren nahiak ere kontutan hartu gabe. Eta kontutan izan da zer nolako dokumentu garrantzitsua den baldintzatu egingo baduelako gure hiria datozen 10-20 urteetarako. Indar politiko guztien adostasunetik abiatutako dokumentoa izan beharko luke. Herritarren eskaera kontutan hartu beharko lituzke guztio nahi dugun etorkizuna izateko. Esan bezala faltan bota dugu udalbatzaren lankidetza, are gehiago horren kontu garrantzitsu batean. Getxo ekinezen kasua izan zen salbuespen bakarra pandemia garaian. Udalerrirako plan hau ez dator bat Getxoko errealitatearekin eta ez da guk udalerrirako nahi duguna. Proposamen honetan aurreko plan orokorraren espantsionismo handiaren alde egiten da. Eta etorkizuneko akatsak berriro egiten ditu. Hau ez da egokia izango etorkizunean jasangarritasuna bermatzeko, ez dira irizpideak beteko. Gainera, ez zaio arazo nagusiari aurre egingo, biztanleriaren zahartzeari.
Ez da 21. mendeko plan orokor bat, ez du ingurumen jasangarritasuna kontutan hartzen. Ez da udalerri gisa ditugun erronkak ere, ez da etxebizitza merkeen askaera ere. Pandemian zer gertatu zen? Ikusi genuela gure herri eta hirietan zaintza espazioak ere behar ditugula, eta plan honetan ez da hori kontutan hartzen. Gainera esan dezakegu prozesu hau ez dela eguneratuta egon, 2014 geroztik gauza asko gertatu dira, iritziak, behar izanak, guztia aldatu da. Plan orokor hartan getxo urbanizatu nahi izan zen Sopelan araino, ezen plan inklusiboa, etxe bizitza garestiak barne hartzen zituen, batzuk bakarrik eskuratu zitzaketenak. Uribarriko arazoak ere etzituen konpontzen. Esan bezala, etxe bizitza garestiak aurreikusi ziren bertarako ere. Etxe bizitzak gitxi, batzuk luxuzkoak, igerilekoarekin, eta gainera ez da aprobetxatu etxe bizitza babestuak izan dezaken potentziala. Eredu hau berriro datorkigu ona. Etorkizunera begirare akatsak errepikatzen dira. Ekipamendu eta zerbitzuen kasuan ez da nahikoa egin. Izan ere gainera getxon zatiketa bat sortu du plan honek. Lehenengo mailako getxo eta bigarren mailakoa. Ez du gainera gazteriaren alde eta etorkizunaren alde egiten. Plan orokor honetan akatsak errepikatzen dira. Etxe bizitza babesturako eskaintza ez da asekiblea. Eta horren ondorioz gazteek ezingo dut etxe bizitza erosi. Eta exodoari ezingo diogu aurregin. Argi ikusi dugu zeintzu diren lehentasunak. Plan general honetan etxe bizitzen 75% eraikiko dena babestua izango da bai, baina hoien artetik gehienak planaren bigarren fasean eraikiko dira. Hau da, lehenik eta behin etxe bizitza librea eraikiko da, eta gero babestua. Gainera ez da esan zenbat izango diren alokairu sozialerako. Eta galdera hori egin nahi diegu osoko bilkuretan. Etxe bizitza babestu horietatik zenbat izango dira alokairu sozialerako, eta zergatik ikusten dira azken faserako, eta zergatik kokatuko dira hirigunetik urrun. Ez baitute horrela saltokirik, zerbitzurik eta barrik izango inguruan. Datu gehiago. Memorian esan bezala, 6. orrialdean, Etxebidek 4.500 pertsona eskatzen ditu eremu bakoitzean bizitzeko. Baina guk argi ikusi dugu plan honetan zeintzu diren lehentasunak eta zeintzuk ez. Baldintza batzuk ezarri dira etxe bizitza hoiek eskuratzeko. Gauza da, etxe bizitza bertan erosi ezin dutenek beste leku batzuetan erosi beharko dutela getxotik joango direla. Getxoko etxe bizitza estatuko garestienetariko bat delako. Guk horregatik eskatu izan dugu lehentasunezko sektoreak redentzifikatzeko, etxe bizitza babestuen kasuan bezala ze. Lurzorua ere babestu behar dugula uste dugu, espazio berde gehiago izateko. Redentzifikazio hori posible da. Eta hobekuntzarako margina badaukagu. Gehiek eraiki gabe. Ez dugu dorrerik kolmenarik nahi. Baina, bai eskatzen dugu etxe bizitzek Antramari eremuan esate baterako 4 solairu bakarrik izatea, gehiago ez izatea, eta despoblazioari aurre egiteko ere eskatu nahi dugu. Gainera, jasangarritasuna errespetatzea eta pertsonak erdigunean izatea eskatzen dugu. Isurpen gutxiko eremuak nahi ditugu, kutsadura gutxikoak, izan ere garapen jasangarren alde egiten dugu. Dakizuenez guk 33 zuzenketa aurkeztu ditugu plan honetarako. Plana aldatzeko. Talde idazleri aurkeztu genizkion eta ukatu egin zituzten. Behin eta berriro errepikatu da. Etxe bizitza asekiblaren inguruan aritu naiz da. Baina beste hainbat kontu ere jaso genituen. Alokairu sozialerako etxe bizitzei lehentasuna ematen nahi dugu lurzoru hauetan. Eta lurzoruaren zati bat gordetzea 150ean etxe bizitza babestua bertan eraikitzeko. Azterlan bat ere eskatzen dugu, aukeren azterlana. Eta horrela, etxe bizitzek solairu gehiago izateko aukera aztertzea nahi dugu. Eta horrela, jabeen erkidegoek solairu gehiago eraiki nahi izanez gero, egiteko aukera izango dute. Era berean, aldarrikatzen dugu espazio berde gehiago behar ditugula gure udalerrian. Babestu nahi ditugu. Guztiok dakigu ez dugula Antramari urbanizatzea nahi, baina plan honetan kontrakoa ikusten dugu. Inposatu egiten du hori, eta guk proposamen bat aurkeztu dugu garapen hori paperan jasotako aurrera eraman ez dadin. Gainera, horrela etorkizunean lehenengo sektorea garatzeko neurriak hartzeko eskatzen dugu. Gainera, Eusko Jaurlaritzatik ere neurriak hartzeko proposatu dugu. Irisgoikoa, Dendarien eta Amurun eraldaketen kontra egin dugu.
Martiturrin ere bai, hori guztia, baserri, Andramarin aldez aurretik zeuden etxe bizitzak eta baserriak bertan mantenduz. Gainera, ez dugu eraisketarik nahi. Eta alegazio fasean azalduko dugu guk proposatzen ditugun hiriguneak nolakoak izan beharko lirateken eta planean jasotakoak nolakoak diren. Luparekin aztertuko dugu guztia. Babes arloan, era berean, plan berezi bat nahi dugu. Urbanizaga ezina den lurzoruetan etxe bizitzak eta bertan jasotakoak babesteko. Eta arkeologi eremuak ere babesteko egonez gero. Pertsonak erdigunean izan nahi ditugu eta jasangarritasun sozialaren alde egin. Horregatik, plan hau babesteko guk pertsonak erdigunean egotea nahi dugu. Bizikidetza sustetzea. Era berean, airaren kalitatea hobetzea nahi dugu eta bizikalitatea bermadadin pertsona guztientzat. Batez ere kontutan hartuta pandemiak zer nolako krisiak harri digun eta zer nolako klima larrialdiaren aurrean gauden. Memorian, esaten da, gure hirian behintzat jendea lo egitera baino ez datorrela. Baina horretarako, sektore guztietako jarduerak dibertsifikatu beharko ditugu, hala izan ez dadin. Etorkizuneko egoiarren lekualdaketa ere ekidingo dugu horrela. Jendeak erosketak eta sendagila eta bar hemen izateko aukera izatea nahi dugu. Saltokiak eta enpresak kaleetan egotea nahi dugu, baina horretako oinezkoentzako eraldatu beharko ditugu kaleak. Superetxadien eredua ere nahi dugu Iturribarri inguruan egin den bezalase. Komunitate zentzua aragotzen duelako. Bestalde uste dugu plan hau oso malgua dela eta ez duela gizarte oreka bermatzen. Auzo bakoitzerako zer jarri daiteken eta zer kendu daiteken jartzen da, baina babes neurririk ez da hartzen, esate baterako arlo sozialean. Getxoko adibide bat. Gazte eta nagusientzako etxe bizitzen kasuan, arauak ezarri beharko lirateke. Kontutan hartu behar dugu gero etorkizunean irabaz asmoa izan dezakeela etxe bizitza horren jabeak eta blindatu egin behar dira etxe bizitza horiek. Hori guztia bizikalitatea ez galtzeko gure auzoetan. Beste kontu bat, turismo jasangarria. Zentzu horretan planean jasotzea nahi dugu pisu turistikoen araudia. Portu zaharrerako, esate baterako badakigu debekatuta dagoela horrelako pisurik izatea. Baina eremu batzuko oso tentsionatuta daude eta ikusi dugu horregatik igo dela lokairuaren prezioa. Horregatik biztanleria bertatik joan da eta noizbehinka etortzen diren biztanleak edo turistak izaten ditugu. Hala ere, esan beharra dugu, analizi bat egin behar dugula jada portu zaharrean ditugun etxe turistikoen inguruan, jakiteko zer gertatuko den hoiekin. Esan bezala, autokarabanen parkin publikoa ere behar dugu, bada garaia izateko. Eta gainera neurri hau ez dugu bakarrik eskatzen, beste alderdi politiko batzuek ere bai. Eta udalerriko enpresa foroak ere eskatu du. Azkenik, gardentasuna eta parte hartzea bermatu nahi ditugu. Herritarrek, edo beto esan da, osoko bilkura honek parte hartzeko gaitasun handiagoa izatea nahi dugu. Zubiletan egingo den guzti esate baterako herri kontsulta batean erabakitzea nahi dugu. Eta gero jarraipena egitea. Planean hori guztia jasotzea. 2 urtero jarraipena egiteko aukera egotea nahi dugu. Eta horrera, plangintzan zehar parte hartzeak indar handiagoa izatea nahi dugu. Gainera, aholkularitza batzarra biltzea nahi dugu beste izapide batzuetarako ere, beste prozesu batzuetarako, ezinbesteko bai da hiria garatzeko. Amaitzeko badirudi plan orokor honetan gauza asko astu ditugula. Horregaitik berrikuspen kritikoa egiten nahi dugu aurreko plan orokorra, 2021 batekoa aztertzea nahi dugu. Izugarrizko eragina izan baizuen herritarrengan. Biztanleria zahartu zen, etxe bizitza murriztu ziren eta garestitu ziren, eta bar, gainera, hainbat etxe bizitza, hainbat baserri utzi geratu dira, ezin izan dituztelako obrak egin eta jendea bertatik joan da ondorioz. Bermea behar ditugu iraganeko akatsak ez errepikatzeko. Plan honekin aukera galtzen ditugu, gaur kontrako bota emango dugu, baina plan orokorra abia puntu izatea nahi dugu. Ez dugu gaurko irudiarekin gelditu nahi. Ezinbestekoa da osoko bilkura honetan honen inguruan hitz egitea, oraindik aukera dugulako aldaketa asko egiteko, eta herritarrekin eta oposizioarekin lankidetzan aritzeko. Elkarrekin getxotik argi dugu. Guztien ikuspegia bernartu behar du plan honek.
Díaz Anderea, Mi zurea da esker, txanda. alkate Andrea, egun on denori. La verdad es que quiero comenzar la intervención contextualizando el proceso y la relevancia que tiene un instrumento como es el Plan General de Ordenación Urbana en nuestro municipio en el momento actual. El PGU es una herramienta normativa municipal que sirve para sentar las bases legales necesarias para ordenar y diseñar los usos de nuestro territorio. Con esta lógica, el plan contiene la clasificación del suelo, las determinaciones de ordenación y las ordenaciones pormenorizadas. Y para lograr este contenido, esta norma debe fijar con carácter previo los objetivos y estrategias globales para el desarrollo sostenible del municipio. Preservar los suelos no urbanizables de protección, evitando su posible urbanización, deterioro o degradación, articular la ordenación urbanística en los espacios que sí sean susceptibles de desarrollo, ordenar los espacios urbanos, etc. Tenemos un mandato constitucional, el artículo 47, de promover las condiciones de ejercer el derecho a disfrutar de una vivienda digna y adecuada, evitando la especulación, generando plusvalías de carácter público y generando, en definitiva, una mejor calidad de vida. Este mandato se concreta posteriormente en normativa autonómica que nos convierte a los municipios en ejecutores del mismo. En otras palabras, el documento que sometemos a aprobación da la respuesta a la siguiente pregunta: ¿hacia qué tipo de municipio caminamos? En este momento, después de un largo proceso de renovación, se trae a pleno la aprobación inicial del nuevo Plan General de Ordenación Urbana. Y en esta fase se concreta el contenido del plan, tanto en su vertiente urbanística como medioambiental, de conformidad con las diferentes administraciones sectoriales competentes para la emisión de estos necesarios informes. En definitiva, en este documento se vuelcan, después de un trabajo técnico y político y con la base en los lantaldes, lo que se consideran los intereses generales del municipio desde el punto de vista urbanístico. Una vez aprobado, se abrirá un proceso de exposición pública donde se volcarán los intereses particulares que después darán lugar a la creación del documento de aprobación provisional. En este sentido, el papel que desde el Gobierno municipal se ha tenido en este proceso ha sido pensar y definir la ciudad que queremos proyectar a futuro, apoyados por el equipo redactor y los procesos participativos que he mencionado. Son varios los retos que nos hemos marcado para construir la ciudad en los próximos años en base a las necesidades de nuestra población. Tratar de revertir la dinámica del alto precio de la vivienda, el mantenimiento de la población, no en vano, somos uno de los municipios del Estado con mayor pérdida de población en los últimos años, generar para ello vivienda protegida, especialmente para nuestras personas jóvenes, abordar nuevas políticas ante el reto del envejecimiento activo de la población y mantener y promover actividades económicas, una ciudad accesible, amable, acogedora, que priorice las necesidades de las personas. Todo ello teniendo en cuenta sí o sí la perspectiva de género y medioambiental y vinculado a los objetivos de la Agenda 2030. El nuevo PGU, como se ha dicho en la exposición del concejal responsable, se sustenta en 4 ejes: social, ambiental, físico y económico. Y el equilibrio de todos ellos genera un documento basado en un concepto de sostenibilidad integrada. Para conseguir estos retos y a través de estos ejes se propone un documento que contiene un equilibrio dotacional y de equipamiento entre barrios, promueve la mezcla de usos, consigue una ciudad que sirve para vivir y para trabajar, ciclable y amable para el peatón e intenta proteger y aumentar zonas verdes, generando un crecimiento sostenible que da pie a una ciudad compacta y accesible. Ya hemos dicho que una de las claves principales de nuestro plan debe ser posibilitar la mejora de la situación con respecto a la vivienda. En el caso de Getxo, algunas de las principales problemáticas están relacionadas con el elevado precio de la vivienda, el envejecimiento de la población, como decíamos, y la dificultad que tienen las y los jóvenes para adquirir o alquilar una vivienda. El plan posibilita un número de viviendas nuevas de diferentes tipologías que sientan las bases para que, una vez aprobado inicialmente, el objetivo sea la elaboración de un plan de vivienda. Para poder profundizar en los puntos claves que antes hemos mencionado, para determinar de forma exacta los modelos de vivienda que queremos en cuanto al alto porcentaje de vivienda protegida, y me refiero especialmente al alquiler protegido, aunque también a los apartamentos dotacionales o a las posibilidades que debemos explorar y facilitar en cuanto a los nuevos modelos de convivencia. Igualmente, vamos a trabajar para que el nuevo plan de vivienda nos permita incorporar los principios de las políticas públicas de vivienda, principios que las y los socialistas hemos liderado para poder lograr la aprobación de la Ley Vasca de Vivienda y que figuran también en el proyecto de ley por el derecho a la vivienda promovida por el Gobierno de Pedro Sánchez y que aún se encuentra en la fase de tramitación parlamentaria.
Si hablamos de un crecimiento sostenible y cohesionado, entendemos también necesaria la construcción de nueva vivienda que tenga como base esta idea. En este sentido, queremos poner en valor el equilibrio alcanzado, porque necesitamos vivienda libre, que tiene su cuota de mercado y que a su vez nos permite financiar la vivienda protegida con los aprovechamientos urbanísticos, una vivienda protegida que se ha ido en la planificación a unos porcentajes más altos que los mínimos que nos marca la legislación. Dentro de la vivienda protegida también queremos poner el foco en el alquiler y en los términos que corresponde al porcentaje de nuestro municipio y de nuestra sociología, el alquiler social. Y por eso vamos a velar, las y los socialistas, tras esta aprobación, por un plan de vivienda. Esto es lo que vamos a defender y por esto aprobamos hoy este PGU, para que se posibilite, entre otras muchas cuestiones, el futuro plan de vivienda que necesitamos. En Getxo tenemos perfiles muy diversos desde el punto de vista socioeconómico y generacional y tenemos que dar una respuesta amplia al conjunto de la población. Este incremento de edificación en el municipio se hace con la idea de que esté basado en las necesidades y en la colmatación de la ciudad existente. En total, se posibilita la construcción aproximada de 4.600 viviendas, con un 67% de viviendas protegidas y un 33% de vivienda libre, además de 5 parcelas para alojamientos dotacionales. Un número de viviendas dimensionadas en base a las necesidades de los retos que conocemos y que están limitadas a los criterios legales, como no puede ser de otra manera, que se marcan en las directrices de ordenación del territorio. En definitiva, lo que se planifica es incrementar la oferta de vivienda y que la mayoría cuente con protección pública, pero una protección pública ligada a la demanda en base a los distintos modelos que nos permite la legislación en cuanto a la construcción de vivienda protegida. Existe una demanda clara de alquiler social que hay que atender, claramente hay que atender, pero no es la única. Hay diferentes demandas en base a la media ponderada de los ingresos de la unidad convivencial. Y existe, y tenemos que poner el foco claramente en una importante componente de género. Y en base a esa demanda tenemos que ofrecer las soluciones que la legislación nos permite en cuanto a vivienda protegida. No podemos programar solo, como se dice, vivienda de alquiler social, porque no sería sostenible y porque dejaríamos fuera personas jóvenes con ingresos ponderados de alrededor de 20.000 euros, por ejemplo. Necesitamos equilibrio entre todas las modalidades de vivienda protegida, priorizando, eso sí, el alquiler frente a la compra. Este plan contempla la posibilidad de una actuación ambiciosa en Zubieta para poder paliar las consecuencias que a futuro el cambio climático pueda tener en una zona inundable y prevé soluciones técnicas desde una aplicación. Eta irtenbide teknikoak bultzatu nahi dira, hain zuzen ere, hiritarren gozamenerako espazio bat berreskuratuz. Baina hasierako onarpena eta gero, hurrengo fasera pasatuko gara, eta hor, jendearen interes partikularrak aterako dira, garrantzi handia duen fasea da, marko bat ezarri da, interes guztiak aztertu eta gero, eta fase honetan gure konpromisoa da, ahalik eta arreta handiena ipintzea hiritarrek egiten dituzten proposamenetan. Hain zuzen ere, erantzunik onena eman ahal izateko. Planak bultzatzen duen jasangarritasunari begira, Aizkorriko zonaldea arautuko da, eredu modernoago bat eta jasangarriago bat lortzeko, beti ere gure udalerriak dituen beharrai begira. Bi fase planteatzen dira, lehendabizi dagoen hiria kolmatatzeko, etxebizitzen ehuneko 80 babestuak izango dira, ehuneko 80 izango dira, eta bigarren fasean 1078 etxebizitza gehiago egingo dira. Honetaz gain, lonjak etxebizitza bihurtzeko erraztasunak eman nahi dira baita ere, dauden eraikinak egokitu ahal izateko, gizarte egituen behar berrien arabera, hurrengo mintzaldian hitz egingo dut jasangarritasun integratuari buruz, baina argi geratzen da, guk ikusten ditugun onurak ikusita, garbi utzi nahi dugu, Getxok plan berri bat behar duela, jarraitu behar dugula hurrengo faseetan lanean, tresna definitibo bat lortzeko eta plan honek asko hobetzen du etxebizitza plana, orain arte eduki duguna, eta erantzuna eman ahalko diegu gure gizarteak dituen behar sozialei, eta eskerrik asko. Eskerrik asko, Diez Anderea, Jarrubia Anderea. Bai, egunon guztiei. Egunon guztioi, eta lehenik eta behin gustatuko litzaidak herritarrei zuzentzea y recordarles que tienen un servicio de traducción simultánea, ya que mi discurso va a ser enteramente o casi enteramente en euskera,
y bueno, creo que es importante que sepáis, ya que os habéis acercado, cuál es la posición política de EH Bildu ante este PGU. Entonces, simplemente os recuerdo que tenéis ahí un servicio de traducción que podéis utilizar. Ja, alkateak ja ez duen ez esan, uste dut beharrezkoa dela gure diskurtsoa ere, nahi duenak entzun dezala. Lehenik eta behin egingo dudana izango da, osoko zuzenketa irakurri, izan ere EH Bilduk, etzoko EH Bilduk zuzenketa osoa aurkeztu du, eta ondoren gure zuzenketaren nondik norakoak azalduko ditut. EH Bilduk osoko zuzenketa aurkezten dio Getxoko udal gobernuaren hirigintza antolamendurako plangintza orokorraren proiektuari. EH Bilduk ez du bat egiten plan honek izan duen onarpen prozesuarekin, ezta bere edukiarekin ere. Prozesuari dagokionez, EH Bilduren iritziz prozesu hau guztia herritarrei bizkar emanez gauzatu da. Apo 13 urteko atzerapenarekin heldu da, baina zoritzarrez horren arrazoia ez da getxostarron artean parte hartzea sustatu nahi izan delako, guztiz kontrakoa. 2014 urtetik plan honek ez du inolako parte hartzerik izan. Hau da, 8 urtetan herritarrek ez dute plan honen nondik norakoen inguruan iritzirik emateko aukerarik izan. Badakigu legeak ez duela behartzen horretarako, baina egia ere bada legeak udal gobernuari ahalbidetzen diola plan honen hasierako onarpena, baino lehen parte hartze ariketak egitea. Salziduko auzokideekin gertatu dena oso argigarria da. Bizilagun batzuen etxebizitzak botatzea aurreikusten da, baina auzokideek ez dakite ezer udalaren asmoez. Azken urtetan igogailuak jarri dituzte euren eraikinetan, fatxada konpondu, teilatuak irisgarritasuna hobetu. Jakin barik urte batzuen buruan euren eraikinak eraisteko arriskua dagoenik. Badago beste modu batera egiterik. Hasierako onarpena eman baino lehen auzokideen iritzia entzun daiteke, euren kezkak jaso, eurekin batera planteamenduak egin, eurekin adostu eta horren ostean plan honen zirriborroa egin. Borondatea besterik ez da behar horretarako. Udal gobernuak adierazi duenez, orain helduko da herritarren parte hartzerako txanda. Hau da, alegazioen tartea irekitzen denean, baina hor ere ez dago benetako borondaterik egon jendeari patxadaz plan honen eragina aztertzen usteko. Askotan esan dugu dokumentu konplexua dela, zaila dela plan honen albo eta ertz guztiak azaltzea. Bada, utzi ezaiegun herritarrei denbora nahikoa dokumentazioa aztertzeko eta euren alegazioak prestatzeko, hemen ere borondate gitxi. Eta noski, udal gobernuak nahiko balu, kontuan hartuta zer nolako garrantzia duen plan honek, herri kontsulta bat antolatu ahal izango luke gai honen inguruan. Apok gure herriaren etorkizuna baldintzatzen duelako, kasu honetan ere ez dago inolako borondaterik. Udala, legeak esartzen duen gutxiengora mugatzen da, besterik ez. Edukiari dagokionez ere, EH Bilduk ez du bat egiten plan honetan zehazten den herri ereduarekin. Errezeta zarrak aplikatzen jarraitzen dira. Eraikuntza masiboan oinarritzen direnak, espekulatzaileen interesei mesede egiten dietenak, getxostarren ongiezatea hobetuko ez dutenak. Plan hau eraikuntza eta interes imobiliarioetan oinarritzen da. Hau da, promozio urbanistiko berriak zehazten ditu. Besterik ez. Horren adibide dira, Tosu, Muru, Peña Santa Maria, Dilizgoikoa, Zubileta, Dendariena. Ez da inolako proposamenik egiten areta edo Romoko erdigunetan. Plan honetatik kanpo geratuko dira erabat. Algortan lurra azpiko beste aparkaleku bat proiektatzen da. Eta etxebizitza libren eraikuntza hainbat sektoretan adibidez. Algortako batzokian. Baina auzokideen bizikalidadea hobetzeko neurririk ez da proposatzen. Metroaren ibilbidea lurperatzea, besteak beste, edo oinezkoen gune berriak sortzea, dendari txikiak laguntzea, auzobizitza mantentzea eta abar. Ez da alokairu sozialaren aldeko apustu irmorik egiten. Alokairu soziala ez da plan honen lehentasuna. Etxebizitza babestu gehienak erdigunetik urrun eramaten dira. Erdigunetan etxebizitza libreak eraikitzen diren bitartean. Ez da nahikoa babesten gure herriko ondare historikoa, eta interes espekulatiboen menpe geratzen dira gure herriko bazterri ugari, jauregiak babesten dira aldiz. Eusko Jaurlaritzak babeserako proposatzen dituen hainbat eraikin ondarearen katalogotik kanpo uzten dute.
gure inguru naturala txikitzen da. Getzori geratzen zaizkion azken berdigunekin amaitzen du, babestu beharrean. Nimenagako padura ekologiko berreskuratu ditzake, bulueko goera hobetzeko urratsak eman eta abar, baina hori ez da plan honen lehentasuna. Honegatik guztiagatik EH Bildu Getzok osoko zuzenketa aurkezten dio udal gobernuak egindako APOaren proposamenari. Plan atzera botatzea eskatzen dio eta getzostarron artean benetako parte hartzea bultzatuko duen prozesua egin dezala proposatzen dio. Eta horren azalduko du sakonago zergatik gure zuzenketa osoa. Bueno, zuen diskurtzoak gauza bat esaten du eta zuen planak beste zerbait. Gure osoko zuzenketak adierazi dugun bezala, EH Bildutik ez dugu bat egiten herri antolamenduroko plan orokor honekin. Ez dugu bat egiten bertan dakartzan ildo nagusiekin, ez da APOren osaketan jarraitutako prozedurarekin ere ez. Hitzartze honetan eduki nagusiak izpide izango ditut. Denok dakigun bezala, APO batek herri bat irudikatzen du. Irudikatzen du herritarren arteko elkarbizitza, herritarren mugikortasun eredua, herritarren harremantzeko modua, elkarzaintza eredua, genero politika bat dakarkigu, eredu ekonomikoa. Eta beste hainbat politikaren oinarria da APOa. Esan dezakegu udalerri baten ipar orratza dela, burua dela APOa. Horregatik urteetan, udalbatza honetan EH Bilduk APOaren berrikuspena eskatu du. Sarri hauxe izan da gure leloa. APOa berrikusi behar da. Herri honek APO berri bat behar du. Getzok APO berria behar du, gaur egungo arazoi irtenbidea emateko. Gaur egungo jendartearen erronkei erantzuteko. Ingurumen eta testuinguru sozialak eragindako beharrizanei bide emateko. Tamalez, gaur udalbatza honetara onartzen dakar zuen APOa errezeta zaharrenetan oinarrituta dago. Aurreko APOaren jarraipena da. Helmuga katastrofiko zentzu guztietan berbera baitu norabide. Ia orain dela 20 urteko politikek eta horiek sortutako APOak ekarri gaitu egungo eszenatokira, egungo realidadera, ez dezagun ahaztu. Lehenengoa, gazteen exodo esanguratua gertatu da azken hamarkadan. Eurentzako etxebizitza eskuratzea ezinezkoa delako. Ez baitago eskaintza publiko nahikoa, zeinek merkatu libreari mugak ezarriko dizkiona. Ez da etxebizitza politika integralik ere. Nola esan dezakegu APOaren ostean etxebizitza plan bat sortuko dugula. Daramatzeo agunean 40 urte baino gehiago etxebizitza plan bat barik. Eta APOak egiten. Bigarrena, gure herrian naturalgunen defizit nabarmena dago. Hirugarrena, auzoen arteko mugikortasuna jasangarritik urrun jarraitzen dugu. Izan ere gero eta auzo gehiago daude logitera bideratuta daudenak. Auzoko bizitzarik gabekoak. Merkataritzara eta auzo bizitzara bideratuta ez daudenak. Eta hirigunarekin mugikortasun loturarik ez dutenak. Laugarrena, herri ondarearen galera nabarmena izan da urte hauetan guztietan. Izan ere azken urteotan Getzok 11 eraikin historiko galdu ditu. Etxe esanguratzua, gure paisaia eta kulturaren elementu arkitektonikoak. Beste asko arriskuan egon dira. Eta hori gustatuko litzaidake ekartzea gogora Punta Begoña ere arriskuan egon zela. Gogora ekarri behar dugu hotelkate batek erostear egon zela. Eta udala alderdi berdinak, alderdi berberak osatzen duten udal gobernua prest egon zela saltzeko. Saltzear egon zela. Baina goazen zehazki galdera batzuei erantzutera. APO berriak, hortzimuga berriak ekarriko aldio Getzori, Getzoko herritarren beharrizanei erantzungo aldie, ingurumen krisiari espazio natur eta bizien alde egingo aldu, gazten exodoa gelditzeko neurririk ekarriko du, mugikortasun jasangarren aldeko neurriak dakartza, gure kultura ondare eta paisai arkitektonikoa zainduko aldu? Ba, erantzunak ez eta ez dira. Etxebizitza sarituko gara, azken urteotan udal gobernua baino gehiagotan onartu du gazten exodo bat gertatu dela. Arazoa onartu duzue, beraz gaitzerdi. Kafkianoa dena zera da. Arazo bat onartzea eta hura sorrarazi duten politika sustatzen jarraitzea. 2000 urtetik 2012 urtera, 1.656 etxe libre eraiki ziren. Orain 1.500 proposatzen dira. Beraz, oraingo APOan aldiz,
aurreikusten duzue beste horren beste. Horrelako etxebizitza eraikuntzaren bidez daukagun arazoari aurre egingo bagenio bezala, baina gertakariek adierazten diguten bezala, etxebizitza librek etxebizitza arazoak zarragatu baina ez dute egiten. Baina ez dugu ukatuko plan honek etxebizitza babestuak eraikitzea jasotzen duenik. Kuriosoa da baina etxebizitza mota hori hiri erdigunetatik oso urrun kokatu duzuela. Orain arte sustatu duzuen ereduaren adierazgarria. Lo egiteko etxebizitzarena, hain zuzen ere. Gainera etxebizitza babestuen artean ez duzu alokairuzko etxebizitza, bukatzear nago. Etxebizitza babestuen aldeko apusturik egiten, 6 minutu falta, 6 segundu falta zaizkit. Horietako askotan zehaztu gabeko regimena saltzen zaigu. Baita etxebizitza tasatuak, etxebizitza sozial, giza gabezi nabarmenak dituen etxebizitza. Berriz ere, errezeta zarrak. Eta gero jarraituko dut. Eskerrik asko. Andrade jauna, zeurea txanda. Gracias, señora alcaldesa. Egunon guztioi, bienvenidos todos. Eskerrik asko. Oso gai garrantzitsua daukagu gaur mintza gai. Urteak daramatzagu, egia da, honelako plan baten zain. Hain zuzen ere, gure herriak dituen arazoak konpondu alizateko, eta ez problema horiek sortzeko, eta bukaeratik hasiz, hemen dauden auzotarren errespetuagatik, behar bezala jorratzen ez diren arazo batzuk jorratuko ditut lehendabizi. Argi adierazi behar da, bakoitzak nahi duen balioa ematen diela bere konpromiso politikoei. Eta areto honetan onartu diren konpromisoak bete beharra dago. Esan nahi dut, akordio bat egon zela, Andramariko lurrako auzokoekin hartutako konpromisoari buruz. Zirriborroan, aurtengo martxoan aurkeztutako zirriborroan, ez zen. Aipatzen nolakorik, dana alde batera utzi baitzen, urbanizagarriak izateari uzten zitzaion, eta plan berrian nukleo txiki batzuk ipini dira hirigune horretan. Baina deklarazio instituzionala bete gabe, bertan esaten baitzen nukleoak mantendu behar zirela plan honetan ez da egiten, eta zirriborroak edo plan honek ez du ikusi zer egin duen. Marra bat eginda, lur batzuk uzten ditu erdibidean, jende askok ez du aukerarik izango, beraien lursailak banatzeko, edo basarriak, edo lursailean etxe bizitza bat egiteko etorkizuneko plan batekin. Mugatu egin zaie eskubide hori. Horretaz gainera, deklarazio instituzionalean esaten zen, bazeudela hiri nukleo batzuk eraikiak, txertatu nahi zirenak plan honetan, baina hori ere bazterrean gelditu da, eta nukleo asko utzi dira, Andramarikoak adibidez, zona urbano bezala hartu behar zirenak, baina baztertu da gelditu direnak. Nik uste plan honetan sartu beharko liratekela, eta kontuan izan daitezela lan egin behar da. Ez gara, esaten ari milaka etxe bizitza egiteko Andramarin, baizik eta eskubide batzuk konsolidatzea, eta gainera, alderdiek sinatu genuen adierazpen instituzional bat betetzeaz, hori da garrantzitsuena. Gero azalduko dute zergatik bertan bera utzi duten. Bakarrik esaten da, 180 etxe bizitza ingo direla, beraz hori ez da Andramariren garapena. Hau guztia berraztertu behar da, eta alegazioak sartu behar dira planean. Hori ezinbestekoa da, bere momentuan. Salziruko auzotarrak ere badaude hemen, eta hemen arrazoirik gabe, soluziorik gorrena ematen zaie, beren etxebizitzak eraistea. Goratzen naiz, uholda gertatu zirenean, esan zela bajuak edo lehen solairuak espropiatu beharko zirela, eta lehenago esan den bezala, urte hauetan, duela gutxi, martxo honetan hasi ginen plana ezagutzen, ikusi genuen, han badirela obra batzuk, fatxada konpontzeko, estankotasuna egiteko, igogailuak egiteko, eta orduan, etxeak eraitsiko balin badira, hori ez da ulergarria. Orduan, behin betiko irtenbide bat behar da. Esan behar zaie, begira, baldintza hauek ipiniko ditugu, hau eta beste emateko,
Eta azotarako oso frustratuta daude, edo sarriko basun ere bai, antzeko zabe gertatzen da, bazegoelako akordio bat onartuta, etxeak eraitsi eta berriak ingo ziela, zuek geldiarazi zenutan, eta akordio hori hautsi zenutan. Eta Santa Maria de Getxoko beko aldearekin lotu egin zen, esan zuten 6 hilabetetan egongo zela plana, eta ez horrez, sartzen duzue plan honetan, beraz, suposatzen da, beste 2 urte ez dela inolako uriten bidirekingo, edo Ormazan ere berdin, hasierako planean onartuta zegoen, Europako Orgearen ondoan zenbait etxe bizitza egiteko, PGU-a APOa onartuta zegoen, eta zuek bapatean orain sartu duzue, eta beraz beste 2 urte atzeratuko da kontu hau. Hau esan da, beste farsa handi bat ere agertzen da PGU APO honetan, zuek lehenago esan duzuen bezala, hainbat etxe bizitza egingo dia, 4.600, ezagitzen bat, ezagit asko ala gutxi diren, ikusiko dugu, 1.500 libre, 3.000 eta piko babestuak, eta bar. Baina jakina, arazo bat dago, eta hori Getxon ikusten dugu. Getxok etxe bizitza batez ere garesteak ditu, gazteentzako etxerik ez dago, etxe bizitza sozialek ez dago, baina noski, arazo hori zuek sortu duzue, zuen gobernuako 40 urteetan zuek sortu duzue arazo hau. Aurreko PGU APOan hainbat etxe bizitza tasatu eta libre zeuden eta babestuak. 1999an Alderdi Sozialistak eta Alderdi Jeltzaleak izenpetu zenuten plan bat etxe bizitzak egiteko. Batez ere, etxe bizitza eta sozialak egiteko, 1.200, 1.300 egingo zirela etxe bizitza sozialak, 2009an. Bueno, 22an gaude, eta ez da, zenbat egin, 100 bat. Etxe bizitza plan bat zen ura. Beraz, zer ingo dugu, etxe bizitza libre guztiak erekiko ditugu, zer gertatzen da benan zion. Unitate bat ereki da, danak libreak dira, eta sozialak utxik, edo Iturribarrin ikusten dugu etxe bizitza libreak egin diela, piztina eta guzti, eta gero etxe bizitza sozialak egin da bloke bat eta beste egin gabe. Edo Puerto Orduñan ikusten dugu, 4 egunez behin, esaten da, etxe bizitzak ingo direla, hauteskundeak iruzten direnean. Lursail horiek, udalarrenak dira, etxe bizitza sozialak egiteko, baina ez du ez zer egiten. Zergatik, etxe bizitza plan bat egin behar delako, hasteko urteak barituz eta gero ez dute bete arazten. Orduan, plan honetara sartzen dugu eta etxebizitza plan bat esanez hemengo eta hemengo baliabideak sartuko ditugu hemen eta honela kudeatuko ditugu. Udal etxebizitza sozietatearekin edo Eusko Jaurlaritzarekin edo hori ezpada egiten hau guztia farsa bat da. Ez direlako egingo ditugu etxebizitza libreak, hori bai, 1.512 libre eta sozialak egin gabe geratuko dira. Gero, plan honi zerbait oso garrantzitsua falta zaio. Getxori buruzko ikuspen bat, 15 urtera begira. Ez da ikusten zanolako Getxo nahi dugun, guk gargi dugu. Getxoko etorkizunak Leioan areka eskatzen ari da, metroa lurperatu behar dela, eskatzen ari da, eta hemen 2011an ere onartu genuen mozio bat zentzu honetan, guk ekarritakoa, zentzu bere, baina plan berrian ez da zer ere aipatzen ez dago ez da lerro bakar bat ere, paragrafo bat ere, esan ez da egite ikuspegi estrategiko bat nahi dugu, ez da egite zenbat geltoki lurrazalean, pentsa nolako Getxo izango genuken metroaren trentxara hori izango ezpagenu, hori funtsezkoa da sartzea etorkizunari begira. Zer da funtsezkoa etorkizunareko? Aparkalekuak. Hemen, bapaten esaten da aparkamentu bat Algortan, Trinitarioan ondoan, eta gero Antzokikoa itxita daukagu. Urteak dira erekizela eta itxita dago, ez dakizolako. Nola epini funtzionamendutan, eta ez da zaila, baina ez daukazu gaitasunik horretarako. Eta gero, ipintzen duzu Algortako zona horretan. Bueno, ondo egongo da, baina edo Lasaren aretako kale nagusian, beste bat Romon, behar da Arrigunagan, zergatik ez planoan agertzen direnak. Zuek planean, ez duzu ez da aipatu egiten, egin ahalko da diozu, ez da agertu ere egiten, eta guri funtsezkoa iruditzen zaigu, aretan galtzen ari den guztiarekin.
benetan zentzugabekeria bat iruditzen zaigu hori guztia kontuan ez izatea. Bestalde oso funtsezkoa iruditzen zaigu etorkizunera begira, Getxo portu zarretik arregunagatik dana batuta edukitzea. Kostaldeko herri guztiek daukaten bezala, hori funtsezkoa da, eta txertatu behar du, sartu behar du, gurea dela ez dela gurea, ikuspegia eduki behar da, eta sartu, eta gero ikusiko dugu, sartu egin daiteken akordioak egin ez behar den mailan. Getxo berriak eduki behar du autobus urbano berri bat. Zuek aipatzen duzue, mugikortasun plan bat eduki behar dela. Plan horretan esan behar da, non egongo den geltoki nagusia, espaloiak egon behar du ezala diseinatuta, markesenetarako lekuak eduki behar dira, hori guztia ez da agertzen planean eta funtsezkoa da. Eta diseinatuta egon behar da, maila estrategikoa, baina ez da ipatu ere egiten, ez da zer diseinatzen, ez da zer pentsatzen. Getxo berrian ezin dira kamioiekin eta edukinantziekin zaborretarako. Egia da, diru asko irabazten dela horrekin, baina lurperatu behar dira, bilketa neumatikoa bultzatu behar da, hori da momentua, eskerrik asko. Eskerrik asko, González jauna. Egunon, bueno, pienso utilizar este turno básicamente para hacer una valoración sobre las enmiendas presentadas. Aurkeztu diren zuzenketei buruzko balorazio bat egin nahi nuen, nire lehen txanda honetan, bai Podemos eta bai EH Bilduk aurkeztutakoei buruz, eta gero beste kontu batzuk, denbora galditzen balin bait. Alderdi Popularrak aipatu ditu gauzetako batzuk, EH Bilduren osoko zuzenketa niri benetan iruditzen zait gehienez ere alparrikako zerbait beharrezkoa delako kontuan izatea jasan ezintasunera daramala, bideragarri ezintasunera. Plana egiteko orduan, hitz egiten da parte hartze integratu bat egiteaz, legez eskatu denetik haratago joan da. Gobernu talde honen nahia delako herritarren parte hartze eraginkorra lortzea, eta liberean ordenatua, interes orokorra lehen etxiz partikularren gainetik, herritarrak suspartzen ez direnean, ordeztu nahi diren kolektibo jakin batzuen interesen aurretik. Salziduri buruz egiten den gogoeta hipokrita eta faltsua iruditzen zait. Bizilugunek aspaldiak egite zenolako egoera arriskutsuan dauden, eta ladirezi dute behin eta berriz Uholden batzorde berezian aipatu den bezala. 2008an eratu zen, hain zuzen ere Uholde gertatu ziren, eta planak irten biderik onena eman besterik ez die egiten. Beren eskubideak eta inbertsioak bermatuz. Eta relojua hurbilen dagoen eremuan gerata dadin. Legeak adierazten duen bezala, gainera onura bat lortzen da bizilagunentzat. Eta jarduratik kanpo daudenentzat eta gizarte osoarentzat. Argi dago ez gatu zala bat hiriaren eta plangintzaren ereduarekin, baina gauza bat argi utzi nahi dut. Plan hau errezetan zaharren guztiz kontrakoa dela. Eta badirudi, norbanakoen interesak eta ez interes orokorrek blokeatutako hirigintza bat defindatzen duzuela. Apo hau ez da masiboa, gainera zuzenketa partzial batzuk ere are gehiago masifikatzea proposatzen dute. Gaitzitik, natureit ingurunean eta hiri ingurunean paisaia integrazioa lortzen duen proposamen bat da. Eunen eremuen eta jaruketen arteko transizio egokia lortzeko. Demagogikoa da esatea apo erekuntzan eta higiezinen interesetan oinarrituta dauela. Apo biztanleria mantentzeko eta enplegua sortzeko behar diren jarduerak planteatzen ditu. Eta modu bideragarri eta iraunkor eta orekatuan egiten du. Baina ez hori bakarrik. Bizkaian ingurumena babesteko dagoen asmo handieneko konponbidea planteatzen du. Lurzoru urbanizagarrien honeko 70 baino gehiago desklasifikatuz eta lurzoru urbanizagarrien okupazioa erautzeko baldintzak ezarriz. Erromota eretari dagoenez badiru EH Bilduk ez dakela bere hiri arglitate sendotua edo agian apo hau sentikorra da erromota eretako realitatearekiko eta hiri kirurgia hobetzeko jardun alde egiten du.
flexibilización de usos del suelo urbano para que Errebisio honek puedan acomodarse las nuevas realidades. lurraren erabilera berriak malgutu nahi ditu, hain zuzen realitate berriak kontuan izateko. Planteatzen dituzte, benetan udalaren plan baten gaitasunetik gaineko gauzak haietako bat da metroaren arazoa. Metroa, udala ez dauka eskumenik lurperak eta hori egiteko, nahi duzun jarduera egin dezakegu, baina hori beste administrazio baten eskumena da. Bestalde, proposatzaileak hipermetropeak dira, nire ustez. Izan ere, plan honek batez ere erantzun ematen dielako etxebizitza tipologia guztiei. Alokeran, babestua, tasatua, librea, dotazionala, kolektiboa. Apo honek alokerako etxebizitza soziala bultzatzen du, ordenaketa xehetu bat erabiliz, parlamentuko legean egindako proposamenari jarraituz, eta hori modu bideragarri eta jasangarrian egiten da. Legeak hauxe bera proposatzen parlamentuan, baina horrek ez bezala, plan honek bai egiten du ekonomikoki modu bideragarri eta jasangarrian. Bestalde, banaketa edo mix residenzialari dagokionez, tipologia guztien banaketa zehazten du, egitura urbanoa preserbatuz, baita jabetza eskubideak, haien funtzio soziala, eta etxebizitza baldintzen betetzea. Aipatu daiteke, lur urbanizagarrean, etxebizitza publikoaren portzia honeko 80 iristen dela. Ondasunaren babesari diokenez, esaten dena faltsua da. Babes berezia ematen da, Eusko Jaurlaritzak adierazitako guztiei, eta gainera, oinarrizko babesa daukaten ondasunen kopuru handitu egiten du. Hain zuzen ere, jabeek segurtasun juridikoa eduki ezaten. Horrela, modu orekatu batean apostu egiten da ondasunaren alde, dogmatismoetan erori gabe. Eta beti ere, hiriaren evoluzioa eta hirigintzaren evoluzioa kontuan izanik. Ingurume naturalen babesari diokenez, jakin nahiko nuke, zer dokumentu geratu duten zuzenketa aurkezteko. Izan ere, plan honek aurretiaz aurre ikusitako gainazalaren honeko 70 desklasifikatu egiten du. Berdegune eta espazio libre berriak sortzen ditu, balio ematen die dauden eremu guztiei eta arriskuak gutxitzen du hiritarrentzat. Elkarrekin Podemosen zuzenketei dagokienez, eskerrik asko aurkeztu dituzten 33 zuzenketengatik, eta denbora gutxian erantzun alizateko, nolabait blokeatu nahi izan ditut, eta baten bat ahaztu ezkero, barkatu. 21, 22, 23, 24, 25 eta 26 zuzenketak. Ez esango dugu, osoko zuzenketak direlako azken batean. Aldaketa funtsezkoak egiten dituztelako, sartzen dituztelako, badakit partzialak direla, baina ereduaren egitura aldaketa dakarte horregatik. Prozesu guztia berrabiatu beharko litzateke. 14, 19, 20, 21 zuzenketak. 14an badagoan azterketa bat apoan, batez ere ingurumen azterketan, 19an, plan orokorraren ebaluazioari dagokionez, planetik kanpoko gauzak dira, badago interesik hori arautzeko, eta 31ari dagokionez, gure iritziz, interes partikularrak nagusitzen dira, interes orokorren gainetik. Jarduera isolatuak aurre ikusten direlako. Bestalde 3, 4, 5, 6, 17 eta 33 zuzenketai dagokienez, 3 eta 33ak birdentsifikazio bat sortuko lukete, ez gaude ados, 33ak erremonten gainean, zientzia fikzioa iruditzen zaigu. Bestalde, beste 4 dagokienez, badaude ponderazioak, alokerako etxebizitza ponderazioa dagokienez, eta uste dugu oreka nahikoa badagoela, Jaurlaritzak markatzen duelako. Gero etxebizitza turistikoa dagokienez, Elkarrekin Podemosek proposatzen duenak,
Zerbitzuen zuzentaraua urratuko luke, gure ustez. Gero, 15, 18 eta 30 hemen zuzenketei dagokienez, nik uste dut ez dela ezagutzen zer den dotazioa, benetan egoera kontra jarriak eragingo liraketelako. 18an guk ipintzen dugu lehen okupaziorako lizentzia 75, zuek proposatzen duzue 80, nik uste dut hori gehiegi dela paralizazio bat eragin dezakeelako. Eta bestalde eskatzen den dotazioa konponduta dago, trinitarioen kasuan. Gero mugikortasunari buruz, 8, 9, 16 eta 27 zuzenketei daukenez, plan orokorra ez da tresna egokia, lege estaldura ez daukaten arazo hauek konpontzeko. Zubiletasi buruz, 10, 28, 29, 32 daude, eta horiek ere horien kontra bozkatuko dugu. Plan orokorren badaudelako definituta ekipamenduak eta dotazioak, eta momentu hau ez delako egokia dotazio publikoen norabidea adierazteko, horiek ja garantizatuta daudelako. Gero 11, 12 eta 13 zuzenketa dagokenez, hau da, auzuen horrekari dagokenez, uste dugu ez direla egokiak, auzo batean dagoen guztiena izan behar duelako, eta lehen eta bigarren eri daukionez, hasiko gara lurez urbanizagarrian, bakarrik 6 baserri daude, eta banaketa egitezke legearen arabera, eta gainera dagoen arauketa nahikoa delako ordenaziorako dauden baldintzak bete ahal izateko. Eskerrik asko. Urkitza jauna, zeurea txanda. Eskerrik asko, Alkate Andrea. Bigarren hitzaldi honetan gai batzuk nabarmenduko ditut, zalantzarik gabe, aporen berrikuspen hau gidatzen eta egituratzen duen helburu politikoa, jasangarritasun integratua, lortzea ahalbidetuko dutenak. Un concepto que parece que cuesta asimilar a la vista de algunas... Badirudi kontzeptu hori barneratzea zaila dela esku hartze batzuen aurrean, baina guretzat funtsezkoa da. Jasangarritasun integratu honek bi alde ditu. Lehenik eta behin, jasangarritasuna. Hau da, denboran zehar, gure jarduketek izan dezaketen eragina gure gain hartzea. Eta horrela etorkizuneko behar izanak ez konprometitzea. Eta alderdi integratu horrek zer esan nahi du, ikuspegi fisiko, sozial, ekonomiko eta ingurumenekoa kontutan hartzea. Era batean, estrategia global eta bakarraren pean. Baina bata bestaren gainetik jarri gabe. Ezinbesteko helburu berri hau lortzeko badaude oinarri izango ditugun ideia batzuk, gure jarduketetan aintzat hartu beharrekoak. Lehenik eta behin, jarduketa nagusiak ondorengoa dira. 4 sektore ditugu lurzoru urbanizagarrian, 3 etxebizitza sektoreak dira. Eta beran, etxebizitza publiko babestua eta integrazio paisajistikoa landuko ditugu. Kirol suskidurarekin, hiriparkearekin eta hezkuntza suskidurak zabalduz. Eta gainera baditugu martiturrin jarduera ekonomiko estrategikoak, hoien sektore bat horrela etorkizunan erantzuna halko diogu gure herritarren kualifikazio altuari. 11 jarduketa integratu ditugu lurzoru urbanizatuan ondorengo helburuekin. Martikoenan, Aiboara eraman nahi ditugu udal dependentziak eta espazio hori errematatu. San Nikolasen zer? Hiri konexioa bermatu nahi dugu, portu Zarrarekiko. Gainera, integrazio paisajistiko bermatu nahi dugu. Trinitario zen zer. Ingura bizi berritu nahi dugu. Horretarako kale desberdinak konektatuko ditugu eta kultur suskidura kokatuko dugu bertan. Algortako kultur espazioen berrantolaketari aurre egiteko. Katea portua eta Puerto Orduñan zer, bideragarritasuna eman nahi diogu, etenak dituen esparru bati hobetu egin nahi dugu, berriro kualifikatu nahi dugu espazio berdeekin eta babes publikoko etxebizitzagarekin. Algortan, lurzoru publikoa nahi dugu, Zabalako eskolarako erabiltzeko. Zubiletan esan bezala, uholda jasateko arriskua duten eremuan dauden etxebizitza guztiak leku aldatu nahi ditugu, ingurumen berreskurak eta landu nahi dugu,
parke urbano baten bitartez eta gobelako egoera hidraulikoa hobetu. Lagalean remate jarduketak egin nahi ditugu, aldetik zegoen eremu horretan txizkienan, hiriko zirugia egin nahi dugu. Areneaz Pinzer berrantolatu egin nahi dugu bertan geratuko den espazioa eta Zubiletan egingo dugun bezalase, uholdeak jasateko arriskoa duten ere etxe bizitzak bertatik aldatu nahi ditugu. Nerbioi Iturgitzi eremuan kaleak batu nahi ditugu, Nerbioi, Iturgitzi eta Itxe kaleak. Ormazan zer? Aurreko behin-behineko aldaketean baino beto jardu nahi dugu eta horregatik ingurumen aldetik hobekuntza sartuko ditugu. 26 zuzkidura jarduketa ditugu hiri lurzoruan. Bertako egoera hobetzeko. 2 plan berezi ditugu hiria berroneratzeko. Eskuhartze publikoarekin, 6 plan berezi ditugu hiri antolamendurako, Andramariko eremu berezietarako, eta horrela bertako egoera, egitura eta integrazio paisajistikoa aldatzeak idingo dugu. Bateratze plan bat ere badaukagu Mimenagan, Beherango udalarekin adostu beharko duguna, eta gainerako jarduketen kasuan, zuzkidurak egikaritu behar ditugu, eta aurreko planetik egiteke geratu ziren gauzak egin. Araudiaren aldetik, 4 kontu gaiendu nahi ditut. Araudi, egonkor eta malgua lortu nahi dugu, jasangarritasun integratua ardatz-hartuta. Lehenik eta behin ikuspegi fisikotik arauko zehaztapen bat daukagu, hiriaren hazkundea kontrolatzeko benetako behar izanari erantzun diezaion. Lehen esan bezala, 4 sektorean dendarinan eta 5 sektorean dilizgoikoan landuko dugu hau. Bertan, ezingo dira plan partzialak izapidetu, Tosu eta Peña Santa Marina sektoretan, 175 lizentziak emanda egon arte, bertako etxe bizitzetarako. Zer lortuko dugu horrekin? Hiri eredu konpaktua, jasangarria, eta gainera lurzorua beharrez bezala kontsumitzea ekidingo dugu. Benetako behar izanen arabera, justifikatu eta erabiltzea, bermatuko dugu. Ikuspegi sozialetik, hainbat zehaztapen gehitu ditugu, erabilera turistiko berriak arautzeko, lehen esan bezala. Debekatuta egongo da, argi eta garbi, etxe bizitza turistiko berriak egitea Portuzar inguruan. Zerbitzuen zuzentarauean jasotako salbuespenetan izan ezik. Gainerako eremuetan arautu egingo da. Horrela, Europako legedia kontutan hartuta jardungo dugu. Bizilagunen alde egingo dugu eta gure hiriguneko balioak babestuko ditugu. Ikuspegi ekonomikotik zer? Erabileren eta jarduera ekonomikoen malgutasunaren alde egin dugu bizitegi eremuetan. Ingurumena babesteko neurriak mantenduko ditugu. Era berean, eta horrekin zer lortuko dugu? Oraingo eta etorkizuneko jarduera ekonomikoetara egokitzea eta hurbileko merkataritza suspertzea. Era berean, getxeko eremu desberdinetako ekonomia berpiztuko dugu. Ingurumenaren aldetik, araudi bat aurreikusi dugu, hiriko mugikortasun jasangarria bermatzeko. Araudi orokor bat daukagu, bide azpegiturei buruzkoa, parkalekoi buruzkoa, eta bertan esate baterako birkarga elektrikorako puntuak jartzea jaso da, horretarako baimen bat eskatzea, eta aurreko guztiaz gain, indarren dauden legezko xedapenak bete beharko ditugu. Udalak zehaztutakoaz gain. Horrela zer lortuko dugu? Hiri ingurua deskarbonizatzea, jardunbide egoki batzuk izatea, eta mugikortasun elektriko jasangarriaren alde egitea. Horren guztiaren ondorioz, jarduketetan, zein plan honen arauetan, behar dugun guztia izango dugu, oraingo behar izan egirantzuteko eta etorkizuneko erronketara egokitzeko, eta hala, getxok merezi duen jasangarritasun integratua lortzeko. Eskerrik asko, Urkitza jauna. Uribe dela Espri Anderea. Eskerrik asko. Antes de proceder a la réplica... Eskerrik asko. Erantzun aurretik esan beharra dugu, guk plan honen inguruan esango duguna gora bera, baina da testua beste bat izaten nahi genuena, baina badakigu jende pila aritu dela lanean, talde desberdinetan, arloetan, eta hoien lan ere aitortu behar da. Planean jasotakoa gora bera eta gure iritzia gora bera. Badakigu izugarrizko lana egin dutela eta zai esan dela. Beraz, eskerrik asko talde tekniko guztiari. Esan didazunaren arera. Guk orain ez dugu osotasunerako emendakina aurkeztuko,
Nahi izan dugulako ahalik eta bide gehien jorratu plan orokorra aldatzeko. Saiatu egin nahi izan dugu, baina ulertzen dugu EH Bilduren jarrera. Eta gainera bat gatoz haiek esandako gauza askorekin. Etxe bizitzarloan esan dutenarekin bat gatoz, badakigu bizilagunekin hitz egin behar dugula, zubiletan, salzidun, haien etxe bizitzen inguruko iritzia entzun behar dugu. Aretan eta Romon gauza bera, ikusiko dugu gero alegazio fasean ze proposamen dauden eta zenbateko ikusgarritasuna ematen zaien. Era berean, badakigu Romo inguruan parte hartzea ez dela behar bezalakoa izan, Mimenagan ez da ere, Boluen ez da ere, eta badakigu inguru hoiek, eta gure udalerriko ondare historikoa ez direla bat ere babesten. Askotan salatu izan dugu, 60 higiezin proposatu du Eusko Jaurlaritzak babesteko udal kultur ondare bezala, eta ez da jaramonik egin, gainera haietako bat higiezin bat eraitsi egin zen. Haurtzaindegia zegoen tokia, eraitzi egin zen. Beraz, zuen emendakinaren aldeko botoa emango dugu. Bestalde, argi utzi nahi dut ondorengo hau. Hasieran esan bezala, plan hau aurrera aterako da gaur, baina gobernu taldearen botoekin bakarrik. Eta plan honen araberakoa izango da gure udalerriaren etorkizuna datorren hamarkada honetan. Ez da izango aurrekoa bezain txarra, baina onargarriarez. Gainera, uste dugu oso zaila dela aurreko plana baino txarragoa izatea. Oso txarra izan zelako aurrekoa. Uste dugunez, aukeratu egin beharko dugu. Oso txarra den planaren eta horren txarra ez den planaren artean. Baina gu bestelako plana nahi dugu. Plan ona, adostua, ikuspegi guztiak barne hartzen dituena eta parte hartzean oinarritua. Asko bota izan dugu faltan gainera parte hartze hori. Bilera teknikoak izan ditugu behin eta berriro talde idazlarekin, proposamenak jaso ditugu bai email bidez, baina ez dugu bilera politikorik izan eztabaidatzeko. Osoko bilkura hau da lehenengo aldia batzartzen garena eztabaida politikoa izateko. Gainera, gure ustez, plan orokor honetan ez da eredu jasangarri bat planteatzen, ez dauka pertsona erdigunean. Horregatik uste dugu hausnarketa egin behar dugula. Gobernu talde osoari ez diot esango, baina ura osatzen duen alderdietako batek egin behar du. EAJ-ari ez diotxot, baina hausnarketa egin behar dugu. Gauza batzutan egia da dos gaude, beste batzuetan ez, eta ikusten dugu jasangarritasun integratuaren kontzeptu desberdina daukagula. Baina uste dugu, hain zuzen ere, alderdi sozialistak hausnarketa sakona egin behar dugula. Oposizioarekin hitz egin beharko dute gure plan hau adostua izateko, edo badaukate beste aukera bat kromoak trukatzen egotea eta bizilagunek eskatzen duten hori jaramonik ez egitea. Alokairu sozialaren kasua da, esate baterako, plan generalean ez da behar bezala lantzen. Eta etxe bizitza askearen kontu hau, gauza asko falta dira. Esan da legazio epe bat irekiko dela. Eta horretan parte hartuko dugu, bai herritarrek ere zain daude, plana ezagutzeko zain parte hartu alizateko, eta mendik berriro diogu ezinbestekoa dela prozesu honen berri ematea. Horregatik askotan eskatu izan dugu, herritarrei eman beharreko informazio guztia argia izan behar dela, eta posible den heinean material guztia eskaintzea herritarrei, diagramak, irudiak, falta dena irakurketa ulertzeko, errasteko beto esan da. Ez da dokumento samurra eta haien herritarren parte hartzea errastu behar dugu. Gure emendakinak aipatu dituzue, etxe bizitza kontu aipatu dugu, eta esan diguzue badakizue, talde idazlarekin bildu garela, proposamenak egin dizkiogula, asko gainera. Eta, lehenengo proposamen horietako bat, izan zen, aldatu egin duguna, gainera, kontutan hartuta jasotako erantzunak, proposamen batzuk onartu zituzten, nahikoa izan ziren, baina aldaketa gehiago ikusi nahi ditugu. Planean jasotako memorietan gauza asko falta da. Gauza asko falta da, eta guk beste dokumento batzuk ere kontsultatu ditugu ikusteko, oso ondo idatzita egongo dela, baina gauza gehiago jaso daitezkeela. Horregatik, temati aritu gara gure neurriak barne hartzeko, esate baterako, alokairu sozialerako lurzorua izatea, lurzor urbanizagarri gehiago, izan ere plan orokor honetan ez da ezer esaten superetxadien inguruan, isorpenen inguruan, eta ez da azaltzen PEMUSarekin nola koordinatuko dugun plana. Guk mugikortasuna eskatu dugu, eta plan orokorrean ez da agertzen, gainera ez da esaten PEMUSarekin nola koordinatuko den plan hau, beraz, ez dakigu hiriko zein lurzorutan
landuko den mugikortasun arazo hori. Aparkaleku disuasorioen kontua ere ez da agertzen, horregatik eskatu dugu. Aparkaleku hile behar dira, bai, kanpotik datozen pertsonak hemen geratzeko eta zerbitzu hori erabiltzeko, eta gero adibidez, getxo bus hartzeko, falta zaigu hori ere Alderdi Popularrak esan bezala. Diozue gero beste neurri batzuk ez direla ezinbestekoak, legalki ezin direla aplikatu, guk benetan zorroztasunez lan egin dugu, den aztertu dugu, legediara egokitzeko. Baina guk uste dugu plan honetan benetan borondatea falta dela. Auzoetan ekipamenduak jartzeko borondatea falta zaigu eta hain zuzen ere auzoak ere guztionak dira eta egungo antolamenduarekin ez da auzoen arazoa lantzen. Edo zer egingo dugu lurzoruaren ondaretik datorren diru horrekin guztiarekin, ez da ezer esan. Zuen erantzunak aurreko berberak izan dira. Talde idazlak emandako berberak horregatik diogu faltan bota dugu eztabaida politikoa. Plan honetan gauza asko falta dira borondate kontua direnak eta benetan faltan bota dugu. Etxe bizitzari dagokionez askotan galdetu izan dugu etxe bizitzaren kontua nola landu den plan honetan. Etxe bizitza politikarik onena eraikitza omen da. Zer esan dezakegu? Plan honetan landuko ez den arren, etxe bizitza politika gobernu taldearen partetik behintzat ez errealista, masiboki eraikitzen oinarritzen da, eta kohausinaren alde egiten dutela badiote, baina ez dute egiten, gero alokairurako baliabideak ez dituzte martxan jartzen, eta kontutan izan dezagun plan honetan hori jaso beharko litzatekela. Haien eredu ez da getxo behar duena. Eta horrez gain, alokairu ordaintzeko diru laguntzen kasuan ere ez da ezer sakontzen. Pisu turistikoen araudia aipatu dute, desan digute guk eskatzen dugun arauditik kanpo geratzen dela, baina behin eta berriro. Planetik kanpo eskatzen badugu, planean egon behar dela. Eta planean eskatzen dugunean, beste ordenantza batean jaso behar dela. Ez dakit. Ez dakit, hemen, izugarrizko lasterketa egin beharko dut, edo, ikasi beharko du zuzenbidean zerbait, jakiteko noiz aurkeztu behar ditudan proposamenak. Etxe bizitzarloan uste dugu, plan honekin behintzat, etxeko lanak egin gabe geratu direla. Zergatik, kontutan izan behar dugulako, etxe bizitza babestua behar duten pertsona gehienek alokairuan behar dutela. Araudian esaten denez, Euskadin planetan hori jasota geratu behar da behar bestean. Eskaera hori jasota geratu behar da. Beraz, planteatzen dena plan honetan mintzat nahiko aztela uste dugu. Zentzu berean, etxe bizitzari buruzko legeak dio udalek bete behar batzuk dituztela etxe bizitza arloan. Eta etxe bizitza babestu berriak egiten direnean alokairuan ere eskaini behar direla, gainera kontutan hartuta herritar gehienek alokairuan nahi dituztela. Gauza asko esan dizkigute, hipermetrope esan digute, nik uste dut adostasunez aztertu dugula eta egin ditugula guk gure proposamena plan honen inguruan. Salziduko Zubietako bizilagunek orain badakite zer gertatuko denaien etxe bizitzekin, uholdak aipatu dituzue, baina horretarako batzordea legegintzaldi osoan ez da bildu. Ez da bildu. Okerrez banago, duela 2 urte uholdak esan genituen. Eta eskatu genuen, batzorde hori deitzeko, beharrezkoa zelako, ezen ala izan. Eta plangintza kontseiluarekin gauza bera, orain korrika eta presaka gabiltza, agendak aldatzen, baina legegintzaldi osoan ez dira bildu. Eta plana betetzeko bildu behar denez, orain korrika kontseilua deitu behar dela. Aktiboago egon beharko litzateke kontseilu hori. Bestalde, uste dugu, oposizioaren proposamenak ez direla kontutan hartuko orain, baina benetan espero dugu alegazioetan kontutan hartzea. Eta herritarrenak ere bai, batez ere herritarrenak. Benetan espero dugu prozesu honetan esandako guztia kontutan hartzea, arduradunek esandakoa betetzea, eta badakite emendakinak zenbakian arabera ezin direla aztertu, herritarrentzat batez ere, eta gure sare sozialetan ikus dezakezue esteka baten bitartez zer eskatzen dugun. Proposamenak eta neurriak nahi ditugulako plan orokorra hobetzeko. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eliaz Andrea. Mi esker Alkate Andrea. Dirigirme a la portavoz.
Bueno, lehenik eta behin Elkarrekin Podemosen bozera mailari erantzuteko zera esango dizut, badakizu zer den hirigintzako araudia, badakizu gure ordenantza juridikoaren baitan ageri den kontua dela, edo, bueno, ez duzu jakingo, bestela pentsatuko duzu, gu crowdfunding modukoak egiten ditugula. Alokairu sozialerako neurriak aipatu dituzu. Kontuz, ez nahaztu alokairu soziala eta alokairu babestua. Azkenik, zure printzipio ideologikoen inguruan ez dut ezer esango, hori ez da nire lana, baina, zuk horrelako abestenekin egiten dituzu. Jasangarritasun integratu aipatu dugu, lehenengo txandan etxe bizitzarloa jorratu dugu, eta, pentsatzen jartzen garenean zer nolako ia nahi dugun, etxe bizitzari erreparatu behar diogu bai, baina kontutan hartu baita ere plan orokor hau bizi kalitatea, bizitza hobetzeko tresna dela. Erronka zehatzak eta globala ditugu, hain zuzen ere, 2030 agenda dugu ibilbide horri gure behar izanei erantzuteko orduan. Azkenik esan beharra dugu plan hau idatzi duen taldeak jasangarritasuna ardatz izan duela eta lau ikuspegi barnean hartu dituela ingurumena, ekonomikoa, soziala, besteak beste. Aipatu ditugu neurri batzuk, horiek kontutan hartuko ditugu, eta hiri kohesionatu eta konpaktua sortu nahi dugu. Aurretik geneukan hiria errespetatuz, hori ezinbestekoa da, baina hazkunde jasangarriaren alde egin nahi dugu. Eta gainera, espazioak eta eraikinak birgaitu nahi ditugu hirigunean. Esan dugu espazioa, landu nahi dugula, okupatutako espazio kopura murriztu, ingurumenaren kalitatea eta espazio publikoaren hobetu, eta serioak izan behar dugu. Ez daukagu lurzoru askorik. Eta aurreko planarekin alderatuz gero egin ditugu aldaketak. Aldaketa horiek nahikoa dira ikusteko egin dugula zerbait. Bestalde, bizikletaren eta garraiobide jasangarrien aldeko apustua egin dugu plan honetan. Oinezkoentzako ere moi dagokinez harriko Baso Txuskiena, Iturritxi Basagoiti, Maria Cristina inguruan, Divina Pastora Trinitarios inguruan, hobetu egin ditugu oinezkoentzako espazioak, irisgarritasun baldintzak ere hobatu ditugu beste toki batzuetan, esate baterako Lagalean eta Langon. Mugikortasun jasangarrirako modu berrien kasuan, bidegorri gehiago jarri ditugu, behin eta berriro aipatu dugu Ernaldekoa garela. Gainera, udalaz gaindiko beste proiektu batzuk ditugu, ez da, txirrindularientzat, Bilbo eta Getxo batu nahi ditugu bidegorrien bidez, esaterako. Hori guztia mugikortasunaren alde lan eginez, eta aldi berean aparkalekuak eskainiz gure bizilagunentzat. Planean agertzen da lurpeko aparkaleku bat egin nahi dugula Trinitarios inguruan eta ingurua urbanizatu nahi dugula. Baina beti bermatuko dugu kotxeek ez dietela oinezkoi espaziorik kentzen. Gainera, tau eremu berriak zehaztuko ditugu, jada hartu dugu neurri bat da eta ikusi dugu gainera horrek eragina izan duela bizilagunen bizitzan. Hori udan egin dugu esate baterako Hondartza inguruan. Beste neurri batzuk ere hartu izan dugu, beste administrazio batzuekin lankidetzan. Esate baterako birkarga elektrikorako puntua jarri izan ditugu, eta bizigarritasun dekretua ere betetzen saiatu gara Iñaki Arriola sozialistak ateratako dekretua. Eta horrela isurpenak murriztu nahi ditugu. Eta ingurumenaren kalitatea hobetzeko haratago joan behar dugu, ezta? Badaude beste neurri batzuk. Planak ala korridore berdeak barnartuko ditu, ingurua babestuko ditu, eta Zubietaren kasurako esan bezalaxe, espazio berde berriak sor daitezke Gobela ibaiaren inguruan. Mimenagan ere lan egiteko asmoa dugu, Berangorekin lankidetzan, izan ere haiekin partekatzen dugu inguru hori. Bestalde, aldaketa handi bat egongo da aurreko planarekin alderatuta. Plangintza berria izango dugu, Andramarin. Hala, lurzoroaren 70% baino gehiago sailkatu da, auzo berriak sortu izango dira inguruan, espazio berriak izango ditugu eta bertan oso garrantzitsua izango da, etxe bizitza babestu kopurua. Bertan eraiki daiteke. Eraiki berriak izango ditugu. Horrela, aurreko planean agertutako erronkei aurre egingo diegu. Jasangarritasun integratu ardatz hartuta diseinatuko dugu gure hiria. Hiria hasiko da, bai, baina aurretik geneukana mantentzen
mantenduz, eta erabilera tertziarioetarako aukerak ere eskainiz hori ere garrantzitsua baita. Oinezkoentzako eta txirrindularintzako espazio berriak ere ezinbestekoak dira, espazio publikoaren kalitatea hobetu nahi badugu. Beraz, irisgarritasun baldintzak hobetuko ditugu, Ibaigan inguruan, esate baterako, edo portu sarrean. Espazioak birpentsatu beharko ditugu bertan. Ajedrez plazan egiten ari den lana gailendu nahi dugu, parte hartze prozesu baten emaitza izan delako. Urtetan zer paralizatutako proiektua izan da. Ezinbestekoa, eta horrek erakusten du zein den gure hauteskunde konpromisoa. Hainbat urtetan geldi egonda eta hiritarren esku utzi dugu proiektu honen inguruko erabakia. Plan honen helburua getxostarrak hemen mantentzea da, eta getxo jasangarria izatea. Getxon bizi nahi duen pertsona orok hemen lan izateko aukera izatearen nahi dugu. Horretarako enplegu produktiborako programa daukagu, berrikuntzarako programa, estrategia berritzaileak eta ekintza berritzailea sustatzen ditugu. Hiri erabilerak ere malgutuko ditugu, esan den bezala. Ez dakit dokumentu beraren inguruan ari garen, zinegotzi jauna eta ni, baina egia da, erabilera malgutuko ditugula oraingo behar izanetarako egokituz eta auzoetan zuzkidura publiko berriak sortuz, auzoak aktibo mantentzeko. Gure udalerriaren potentziala aprobetxatu nahi dugu, behar izanei erantzuteko, beste puntu batzuetan ere egon daitezken behar izana kontutan hartuta. Arlo sozialari dagokionez, garrantzitsua dugu arlo hau, pertsona erdigunean jartzen duelako erronkei aurre egiteko orduan. Gure lehentasun sozialetako bat izan behar da, gure hiria eraikitze bidean biztanleriaren zahartzeari aurre egitea. Gure hiria izan behar da askoz irisgarriagoa. Zahartze aktiboaren alde egiteko, zahartze osasungarriaren alde, horretarako bizikidetza eredu berriak beharko ditugu. Gure hirian zaintza erdigunean egon behar da baita ere. Izan ere, sektore horrek izugarrizko eskaera du gure udalerrian. Gure hiria bizitzaren aldekoa izan behar da. Zaintzari garrantzia eman behar diogu. Eta horrez gain, hirigintzarloan genero ikuspegia txertatu behar dugu. Hirigintza lanak badu eragina generoan, pertsonen zaintzan, eta oro har, auzoak eraiki edo berreraiki behar ditugu, baina genero berdintasuna mantenduz, diskriminazioa saihestuz. Berriro aztertu behar ditugu, behar izan guztiak. Hiri inguruak egokitzeko gure hiria inklusiboa izatea nahi dugu, benetako aniztasuna kontutan hartzea. Eta horrela, hirirako eskubidea bermatu beharko dugu, giza eskubide bat baita. Plan orokor honen bitartez, hiri inguruak eraikitzeko orduan gure herritarren behar izanei erantzun beharko diegu. Merkataritzaren behar izanei, herritarrenei, espazio publikorako behar izanei, eta bar. Plan hau eta aurrekoa desberdina dira. Ikuspegi berri bat txertatzen delako plan honetan. Uste dugu gainera, zaintza sektorea dala lan asko ematen duen sektoretako bat, gure udalerrian behintzat, gure biztanleriak behar izan hori duelako, zaintza behar izana. Eta plan honen fase guztietan eta etxebizitza planean kontutan hartu dugu. Gainera alderdi sozialistatik kontutan izan dugu plan hau garatzeko orduan. Zuzkidura oreka bermatu behar dugu auzoen aurrean, eta horretarako, eredu berriak ezarri ditugu, bizikidetza bermatzeko, familia eta gizarte eredu berria ditugu, horrela 5 lurzati erreserbatu ditugu, zuzkidura etxebizitzetarako, baina bideo honetan zehar, administrazio honek lan egiten jarraitu beharko du hurrengo agintaldietan. Eta emendakinak ez ditugu babestuko. EH Bildurena ez dugu babestuko, eta emendakin partzialak ere, Elkarrekin Podemosnak ez ditugu babestuko. Uste dugu, erantzun bat eman dugula, kasu bakoitzerako. Ez dugu uste zuen emendakinekin proposamena hobetzen denik, beraz ez ditugu babestuko. Eta zinegotzi arduradunak emango du, erantzun zehatzagoa, baina oro har uste dugu plan hau asmo honez egin dela, garrantzitsua izango dela getxoren garapenerako, eta uste dugu gainera atzerapen handiegiarekin goazela.
2001 urteko planarekin gaude, eta aurrera egin behar dugu hirigintza garapenean ikuspegi garrantzitsuak txertatu nahi baditugu gure hiriaren orainerako eta etorkizunerako. Proiektua gure legegintzaldi planean sartzen da, eta 21 urte pasa dira aurreko planetik, 21 urte geroago plan berri bat daukagu gobernu taldeari esker, EAJaren eta PSren lanari esker. Eta plan honi esker aurrera egin ahalko dugu eta getxostarren behar izanei erantzuteko gai izango dira. Hori bai, bide luzea izango da, helburu guztia betetzeko lan egin beharko dugu, erronkei aurre egin beharko diegu, datorren agintaldian ere, interes partikularrei ere erantzun beharko diegu, eta teknikoki ere baloratu beharko dugu hoietako bakoitza, beti ere gardentasunez. Garai berria ditugu, baina mugarriak betetzen jarraitu beharko ditugu plan berri honekin. Behin betiko plana ea lortzen dugun, tresna garrantzitsua da, baina esfortzua eta ekimen pribatua beharko ditugu, eta batez ere bultzada handia emate arlo publikotik, gure helburu guztiak bete ahal izateko. Gejarrui Andrea. Bai, egunon berriz ere. Bueno, un salto abismal del discurso... Ikaragarrizko jauzia diskursotik dokumentura. Diskursoa erosi egiten dizuet, dokumentua ez. Errezeta zarrak, horiek etxebizitzaren arazoak konponduko balituzte bezala. 11 aldiz adierazi dugu udalbatza honetan, etxebizitza plana ezin dela soilik eraikuntzan oinarritu. Getzeko etxebizitza arazoari aurre egiteko askotariko neurriak behar ditugu. Eta oraindik ere askoz ere kafkianagoa iruditzen zait, nola posible den etxebizitza plan bat barik apo bat sortzea eta eraikuntzan oinarritzea. Horrek esan nahi duena da, etxebizitza plana azken finean sortzen edo aurrera eramaten duzuen plana eraikuntzan bakarrik oinarritzen dela. Guk uste dugu, bestelako neurri batzuk, politika integral batek arazo honi aurre egingo diola. Alokairuzko erreferentzia indizi publikoa, alokairurako bitartekaritza udal zerbitzua, etxebizitza hutsak mobilizatzeko plana, gaur bertan El Correok argitaratu du Bilboko egoera zein den, la amenaza del canon moviliza más de 200 viviendas vacías en Bilbao, noiz gertatuko da holako zerbait Getxon. Gaztentzako etxebizitza kolaboratiboak, gazte eta edadetuen arteko etxebizitza lagunkoiak, alokairuaren neurri fiskalak, alokairurako bideratzeko etxebizitza konpontzeko diru laguntzak, alokairuan jartzeko etxebizitzak erosi, jada eraikita daudenak, etxebizitza hutsei os gainkarga ezartzea, alokairu etxebizitza indezia ezarri, politika integral bat. Eta politika integral horretan oinarrituta, apoa norabide horretan joan barko litzateke. Eraikuntza hutsean oinarritutako plana ez da inoiz izango gure ustez, ez da inoiz izango etxebizitza plan bat. Hori berau beste modu batera deitzen dugu, plan espekulatiboa. Hay que priorizar, baina argi ikusten da zer da lehen etzi duzuena zuok. Aipatu eraikuntza masibo horrek eragin zuzena dauka gure herrian eskazak diren eremu berdeetan, naturalgunetan, eta horien aldeko apustu egin beharrean, herritarren eskura egon daitezen, espazio natural eta bizien alde egin beharrean, horiek zementura kondenatzen dituzue. Lendarien ingurua, Diles Goiko, Arteaga, herritarrek bizi ditzaketen espazio berden eta naturalak sustatu beharrean, edo bertan jarduera ekonomiko jasangarriak aurrikusi beharrean lehenengo ildoari jarraitzen diozue. Eraiki, suntzitu. Izan ere, apozarrak ere zuen espazio natural eta bizien alde egiten, eta honek hildo beretik jotzen du gura buruz. Zer esan gero eta egoera zabarragoan dagoen Bolueren inguruan, ez baitago inguru horren aldeko apusturik, aponetan, dauzkagun naturgunea eskasen aldeko apusturik ez da egiten, aponetan. Bestalde, Mimenagari buruz aipatzen duzue, Berangoko udalarekin bateragarritasun plan bat egin beharko duzuela. Horren dela hilabeteak ekarri genuen udalbatza honetara Mimenaga berreskuratzeko proposamena. Bai Berangoko eta Getxoko herritarrek gozatu dezaten eremu naturala. Orain arteko errezetei jarraitzen badiezue, aurrikusi genezake eraikuntzara kondenatuko duzuela eremu hori ere bai.
EH Bilduk ezinbestekotzat jotzen du gure eremu naturalak berreskuratzea eta sustatzea. Horiek herritarren eskura jartzeko, bizitzeko, gozatzeko. Horregatik erastun berde bat sortzea proposatu izan dugu. Baigetzon geratzen zaizkigun inguru berde eta natural urriak babestu eta sustatu nahi ditugu. Askorri Mimenaga bolue lotuz, horrela Mimenagaz ekologikoki berreskuratu, boluen eskuartzea egin, Andramarin plan berezia gauzatu, uste dugu plan berezia behar duela, inguru horrek, jarduera jasangarriak ardatzi izango dutenak, erastun berde bat azken finean. Horrez gain ezin dugu ulertu mugikortasun jasangarriaren alde behin eta berriz esaten diguzue, alde omen dagoen udal gobernu batek lo egiteko auzoak sustatzen jarraitzea. Iturribarri dugu eredu horren eredurik eta beldurgarriena. Aipatu egiten da mugikortasuna, baina ez duzue horren aldeko neurri konkretu bakar bat ere proposatzen. Ez da inondik inora plan honen ardatza mugikortasun jasangarria. Bestela ekintza zehatzak proposatu halko zenituzkete hildo honetan. Eta guk bilatzen diardugun arren ez dugu ezer topatu. Ez dugu lo egiteko herri bat nahi. Gure uste zapoak herriguneak eta auzoak hobetu behar ditu. Ez bakarrik promozio urbanistikoak sustatu. Horregatik metroa lurperatzeko urratsak ematea proposatzen dugu. Oinezkontzako gune berriak izango genituzkelako. Bidegorri zarean ditu. Algorta eta Bidezabal artean inguru berri bat eta bizigarria eraikitzeko. Baina apo honetan non daude Areta eta Romoko auzoak? Non daude inguru horretako herritarren bizikalidadea, bizi eremua hobetzeko proposamenak. Jakin badakigu bertan ez dagoela eraikitzeko lursail librerik. Eta ikusita zuen eredua, eraikuntza soilan oinarritzen duzuela, ez dago ezer egiterik, ezta? Gure ikuspegitik aldiz, mugikortasunari dagokionez, auzo biziari dagokionez, badaude zenbait aspektu hobetu daitezkenak. Baina gure proposamenek ondo dakizuen bezala beste eredu bati erantzuten diote. Herri biziari eta eredu bizigarri bati. Hiri ondoko naturgune bizi eta mugikortasun jasangarria ildotzat dituen eredua eta gunea. Romon eta Aretan ez dugu ezer topatzen, eta Algortan zer dago? Bada zenbait gauza badago, alde batetik San Nikolaseko parkinetik gertu beste azpiko parkin bat eraikitzea. Hiri erdigunean beste parkin bat eraikitzea, non dago mugikortasun jasangarria? Utzik dagoen eta erabilgarritasunik gabeko parkinaren ondoan beste bat eraiki. Hori da zuek sustatzen duzuen mugikortasun eredua? Beste parkin bat erdigunean? Ez dut ezer ulertzen, ez dugu ezer ulertzen. Baina hori gutxi balitz bezala batzukiko patioan pelotazo urbanistikoa ikus dezakegu. Etxe bizitza libreak, Hemen asu zaizkizue gure Algortako gazteentzako babes ofizialeko etxe bizitzak irudikatzea. Kuriosoa eta zuen politikaren oso adierazgarria ere bai. Ondarea dela eta zer esan, hamarkadetan 11 dira eraitzi dituzuen etxe esanguratsuak. Iturribarriko baserriak, Arrigunako jaitzeran zegoen etxe bizitza, Maidagango etxea, Oiarretxe, orain dela gutxi eraitzitako aurtegia. Ezin dugu ahaztu ere egin mehatxupean dagoen Romoko nagusien etxea. Eta horrela jarrai genezake hainbat eta hainbat aipatzen. Izan ere udal gobernu honek argi erakusten du ondarea babesteko politika jauregien babesean oinarritzen duela. Hala, muzin egin dio behin baino gehiagotan Eusko Jaurlaritzak ondarearen katalogoan etxe bizitza ugari sartzeko egindako proposamenari. Eusko Jaurlaritza proposatu, zuek beste alde batera begiratu eta eraitzi. Ondarea galtzeko bideari jarraitzen diozue, zalantza egin barik. 60 eraikinetan proposatu du Eusko Jaurlaritzak nolabaiteko babes maila, 60. Horietako nahikotzu Andramari edota Zubieta inguruko bazerriak. Baina Romoko nagusien etzea ere. Lotzagarria da proposamen hoiei ematen zaien erantzuna. Olako zerbait da. Bizita egin dugu, baina kontuan izan da udalak etxeak eraikina dituela edo udalak dituen planak ez da egokia ikusten eraikina babestea. Hori bai da gure ondarea zaintzea. Eta politika horri gogor heltzen diozue, onartzera dakarzuen Apo Berrian. Apo Berriak ez du egoera aldatuko, jauregiak babesten direlako bai, baina baserri ugari eraistea horri ikusten duzuelako, edo behintzat zuen planean, baserri hoiekiko begirun handirik ez dago. Zubiletan, Tosu, Martiturrin, Murun, 17. mendekoak barne. Herri ondarea suntzitzen duzue, jagon barik, ura berrerabili barik, gaur egungo beharretara egokitu gabe. Herri paisajea suntzitzen duzue, balio paisajistiko galtzera eramaten gaituzue, izaera bat. Beraz bai, Apo hau, Apo Sarraren filosofiaren jarraipena baino ez da. Eredu zarkitua betikotzeko apostu argi egin duzu, eta eredu horrek dakizuen bezala orain arteko ondorio antzekoak eragingo ditu. Eraikuntza espekulatiboa duzue ardatz, bestelako bide, modu batzuk urratu gabe, etxe bizitzari behar duen ikuspegi soziala eman gabe, auzoiak dituzue hortzimugan.
hiri erdigunearekin modu jasangarrian lotzeko ezintasunak dituztenak. Ez dagoelako mugikortasun jasangarririk oinarrian, eta berdeguneen galerarekin batera ez diozu aitortzen herri ondareari duen balio eta garrantzia. Eta, bueno, zer esan prozedurari buruz, lehen ere aipatu dut. Aurretik aipatu bezala 13 urteko prozedura luzea izan da, herritarren parte hartzea urria izan da, mugatua, lantalden prozesura bakarri mugatu da, eta 2014-etik aurrera ez da inolako parte hartze prozesurik egin. Ezinbesteko iruditzen zaigu horrelako garrantzia duen plan batean herritarren parte hartzea handiagoa izateko, eta horretarako denborak epeak arintzarekin batera etengabeko lanketa ezinbestekoa da. Herritar askok ezakite zer den proposatzen den euren herrirako, zer herri eredua sustatuko den datozen urteotan. Eta hori gutxi balitz, askok ez dute jakin euren etzea eraitziko zutenik ere. Eta esan behar dugu, gainera, honi gehitu behar diogula, inondik gainera, bakarrik elegiteak, herritarrei eman diezuela bakarrik 3 hilabeteko epea elegiteak egiteko. Horren dakarren guztiarekin. Dokumentu aztertzeko eta elegite egiteko aholkularitza teknikoa beharko dute askok, eta uste dugu 3 hilabete ez direla nahikoa, prozesua, demokratikoa eta gardena dela bermatzeko. Horregatik hain zuzen ere, berriz ere, eskaria egiten dugu. Herritarren elegitetarako epea 6 hilabetekoa izan dadin. Kontsultaren aspektuari dagokionez, uste dugu benetako prozesu partartzaile baten bukaeran herri kontsulta bat izan beharko litzatekeela. Are gehiago, olako aurkakotasuna sortzen ari den apo baten aurrean. Besterik gabe, esatea, gaur egun tristea da, getzozar askorentzat, ze betikotzen da eredu bat. Eredu bat, gure herria, suntzitzen jarraituko duena, eta uste dut, garaia dela, honen aurrean, elegiteak egiten hasteko, eta kontu zibiltzeko, behintzat argi izateko, bazkenen eredu honen betikotzeak ekarriko duela gure herriaren galera. Eta hori, benetan tristea da. Eskerrik asko. Andrade jauna. Nahi duzunean. Gracias, señora alcaldesa. Le relataba antes en mi primera intervención una serie de... Nire lehendabiziko hitzetan, hainbat gauza aipatu ditut, adierazpen instituzional bat egon zela, inork ez dit esan zergatik ez den betetzen, zergatik jarritzen duzuen hori bete gabe. Aipatu dut nolako arazoa dagoen Salzidun, Genazpin, ez zaie inolako azalpenik eman, adierazi zer egingo den haiekin. Aipatu dut baita ere farsa handi bat dela etxebizitza plana. Hemen ere esan du norbaitek, planoan dan agertzen da oso polita, bai, planoaren gainean. Baina adibideak ipinizkizuet, planoaren gainean etxebizitza sozial asko zeuden, baina gero ez dira egin. Adibide askotan ikusi dugu gauza hori bera. 1290 zeuden aurreko planean eta ez da egin. Etorkizunera aipatu dut. Gure ustez, plan honetan adierazi behar da nolako ikuspegi eduki nahi dugun etorkizunari buruz. Eta metro aipatu dut baita ere. Berriz ere erantzun zait betiko gauza. Hau da, ez dela gure eskumena, ez dela udalaren eskumena. Baina badago zati tekniko bat, eta beste bat oso gauza orokorrei buruz, esaten da norantz joan nahi dugun, eta bar, gauza oso orokorrak, etorkizuna eta bla bla, baina hor ipina daiteke ez egotea metro gainazalean, idatzita baldin badago, horretan oinarritu zaitezke, ez baduzu idazten, oinartu zaten ematen duzu, erditik pasatuko dela eta punto. Atzon hartu zen plan bat, Areetatik Sestaora egiteko bide bat, oso ondo, ni Getxoko alkate banintz, beira, hori egin beharrean zergatik ez lurperatu metroa, gutxinez hori esan. Eta, bueno, behar bada beste ideiaren bat hobea izan zitekeen, edo proposamenak, guk nola ikusten dugun etorkizuneko Getxo. Ibai ondoko pasealeku bat, itxasadarretik, edo dauzkagun leku urperagarriak aprobetxatu, gutxitan urperatzen dira eta gutxitan aprobetxatzen dira, urteak daramatzagu, esaten gutxienez belarra mozteko eta modu zibilizatuan guzteko, edo berangoko
ambulatorian ikusi duzuen nola aprobetxatzen den leku uholdegarri bat edo urperagarri bat, nola aprobetxatzen den, hemen ere antzeko zerbait egin genezakeen, ia ibilbide oso bat egin litekelako. Gure ustez, proiektu honetan gauza oso garrantzitsuak falta dira. Adibidez, kirol instalazioak. Planean nahi denen gauza asko zehazten dira. Urkiza jaunak gauza batzuk aipatu ditu, baina beste batzuk ez. Planuan, ez dakit nolako dotazio, zuzkidurak, kirol zuzkidura. 10.000 persona gehiago Andramarin sartuko ditugu. 4.000 etxe bizitza irekiko omen dira, horan 10.000 persona, kiroldagi berri bat beharko da. Edo, ez dakit, Andramari buruz ari garenan, zer egingo dugu? Egingo dugu kirol instalazio bat. Nahi duzuenean, egiten duzu, zuzkidura sozial bat trinitarioetan. Bekoa, gehilau eta xetasunetaraino iristen zarete. Baina Osakidetza ere, aldameneko erekin bat laga diogu, guk egingo dugu beste bat, 4 solairurekin, zuzkidura publikoa egiteko, ez du horrek zentzurik. Edo asko zehazten duzue, esaten duzuenean, institutua eramango duzuela, eta udal brigadak eta garbitzaileak eramango dituzula. Lurroiek kutsatuta daudela eta kutsadura kendu, litzateke landabizikoa izango, Barakaldon adituak izan dira, eta egin dezagun parke publiko bat, sartu itzagun brigadak, zarata, eta bar, zentroan. Edo auzotarren proposamen batzuk, adibidez, lokal horretan jubilatuen etxea egiteko, edo egoitza bat, diputazioak egin nahi duena, etxe bizitzak batzokian. Berbadaz, eta etxe bizitzarekin behar, eta utzi parkin publiko bezala, eta indemnizazioak eman, eta eskubideak balin baituzte. Algortako erdialdean. Hor, beste etxe bizitza bloke bat, ez du horrek zentzurik bat ere, gauza horiek aldatu beharko lirateke. Planak beraz ez ditu konpontzen aspaldiko arazoak. Etxe bizitzen banaketarekin arazoak dauzkagu, etxe bizitza handiak ditugu, asko, eta ezin dira banatu, ezin dira zatitu, eta arazo hori ez da konpontzen. Edo tanatorioak, ze arazo eduki ditugun tanatorioekin. Hori ere ez da konpontzen, kanpoaldean uzten dira, ez da ere. Edo lonjak etxe bizitza bihurtu, hori ere ez da irten bide efektiboa eta arazo asko ematen ditu. Eta ez da ezer konpontzen plan honetan. Berez, neurri zorrotzak hartu beharko lirateke hori konpontzeko. Plan berriak ikusiko dugu hori alegazioak aurkezten direnen, unitateetan egon behar dira zona komertzialak, baina getxon leku asko daude, batereko merkataritzarik izan ez dutenak, Andramarin egongo dira leku batzuk, merkataritza izango dutenak, baina beste batzuk utxik gelituko dira, eta penagarria da. Lokalak itxita dauzkagu, herri osoan, eta hori guztia revisatu beharko litzateke. Lokal komertzialak sortzea getxo osoan ez du zentzurik. Eta parte hartze plana horrek ere ez du zentzurik. Parte hartzen plan bat egiten baduzue, datorren astean irekiko da epe bat alegazioak aurkezteko, baina gero parte hartze publikoa hasiko duzu orain urrian, azaro bukaerara arte, hau da, jendeak alegazioak aurkeztu ditzaken bitartean zuek azalpenak eman. Alderantziz, lehendabizi jendeari azaldu plana, auzoz auzo, plana, eta ez zuek plana da plana, eta ez marrazki soilak besterik ez. Eta hori bukatzen denean, azalpen publikoa egiten denean, eta mundu guztiak dakinean zer egingo den, orduan ireki alegazioak aurkezteko plana. Ez, gauza biak aldi berean egiten duzu, eta beraz, epe horren 2 hilabete alperrik botako dituzue, ez du horrek zentzurik, jendeak ezagutu behar du plana. Alegazioak aurkeztu alizateko, zuek esaten duzue, otsailean edo martxoan, onartu nahi duzuela osoko bilkuran. Gero maketak behar dira, esaten dugu, baita ere, jakiteko zer, jendeak, plano bat ez delako nahikoa, jendeak ikusi behar du zer erekiko den, zer egin nahi den. Ez dakite gauzak nola den, egin maketa bat, zona bakoitzeko zona bat, 2, 3, 4, eta egin maketak, eta ipini etxeak, jendeak horrela ondo ikusiko du. Planoak ez direlako oso ondo ulertzen.
eso pues nos cuesta entenderlo, la verdad. Jende askori, ulertzea kostatzen zaio niri ere bai, eta aditua naiz. Beraz, uste dugu, egon, badagola plan bat, bada momentua zerbait aprobetxatzeko, horregatik abstentziora joko dugu, urte asko daramatzagu honen zain, proposamen asko egin ditugu, azterketa asko, nik uste dut oso argiak, eta datozen hilabete hauetan, nik uste dut batez ere lan egin behar dela. Ikusiko dugu, ia adostasunetara iristeko asmorik baduzuen ala ez, gehiengo oso batek onartzea nahi ote duzuen, ala bakarrik bi alderdi gobernukoek onartzarekin konformatuko zaraten. Espero dut ezetz. Espero dut denon artean Getxorentzat ona izango den plan bat osatzea. Hori ona izango litzateke, beraz ez da unea, ezezko borobil bat emateko, eta urrera pausorik ez ematean, nik uste dut alegazioak aurkezteko momentua dela, eta 3-4 hilabete barru, proposamenak sartu baldin badira, gure babes aukiko duzu, eta bestela ez. Eskerrik asko. González jauna, nahi duzunean. Egunon berriro. Bueno, oídas las intenciones de los tres partidos de la oposición, cabe preguntarse a mí, por lo menos, cuáles son sus alternativas, cuál es su modelo de ciudad, y no en el plano teórico, sino en el plano real y en el plano efectivo. ¿Qué es lo que es este plan general? La planificación urbanística es mucho más que colocar unas actuaciones, unas dotaciones, unas infraestructuras así al tresbolillo. Hay que tener una cuestión clara. Cuando se vota no a esta revisión del plan general, a la que proponemos, se está votando sí a que defina nuestro futuro un plan que respondía a las necesidades planteadas en el año 1995, que dista mucho de lo que necesitamos. El plan de 1995, aprobado en 2001, pero con criterios del 95, fue forjado bajo otro régimen jurídico, con otras perspectivas, otras necesidades y otros objetivos, y que nos impediría atender los nuevos retos de la sociedad de hoy y la del futuro que nos demanda. Porque votar no significa que se quiere desarrollar un modelo de ciudad extensivo, de baja densidad y fragmentado, que supondría un crecimiento urbano desmesurado, irreal y por tanto insostenible, que no preservaría el gran atractivo natural y paisajístico que es Azcorri, que no sería capaz de dar respuesta a la demanda de vivienda pública y variada que la sociedad de derecho quiere, que no podría dar respuesta a las necesidades de nuestra juventud y ofrecerles un proyecto de desarrollo vital, que no permitiría facilitar un marco competitivo para la implantación de empresas y actividades económicas estratégicas, que no aprovecharía de manera eficiente las inversiones e infraestructuras públicas ya realizadas, que dejaría zonas urbanas con problemas enquistados, sin resolver problemas de accesibilidad y carentes de zonas verdes, de dotaciones públicas y de vivienda pública, que dejaría sin resolver el riesgo de inundación en zonas residenciales urbanas, que no daría respuesta a la necesidad de adaptación sobrevenida del cambio climático, impediría revitalizar las zonas urbanas, que quedarían sin la necesaria adaptación y flexibilización para el comercio y servicios de proximidad, que no garantizaría un modelo de movilidad sostenible, que implicaría un modelo urbano carente de sostenibilidad energética, que no permite afrontar el reto de la obsolescencia urbana, que impediría el reequilibrio territorial, dotacional y equipamental entre barrios y que generaría impactos negativos en la hacienda municipal, con una importante afección al resto de políticas públicas. En definitiva, continuar con el plan vigente nos dejaría las manos atadas, con un plan anquilosado y con respuestas de otro tiempo y sin la necesidad de vertebración fiscal, social, económica y medioambiental. Nos dejaría, después de 27 años, con un plan insostenible, carente de toda integralidad, y eso no es ni siquiera irresponsable, es temerario. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Honekin orduan enmendakinak bozkatzera pasatuko gara. Lehenengo osoko zuzenketa bozkatuko dugu. Bildukoa eta gero Elkarrekin Podemoseko emendakinak bozkatuko ditugu. Bai? Erregistro zenbakia
telematikoa irakurriko dut, jarraitzeko denak. Ados? Bai? Ederto. Bale, lehendabiziko osoko zuzenketa, alde, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos ditugu. Kontra, Partido Popularra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalekoak ditugu. Eta orain Elkarrekin Podemoseko emendakinak bozkatuko ditugu. 79, 85. Alde? Bai? Momentu bat. Registro zenbakiek ez datoz bat eure jarritako zenbakiarekin. Beraz, ze dauz beste batzuk horretzeko, 11. emendakina deko registro numero aurrerakoia. Beraz, igual, hobeto da bozkatzea, eta nik uste dut hortik joan agiatu zarela, eure jarritako zenbakiak. Zuzenketa bakoitzak deko lauki bat jarrite bat abi irulan, oran, 33 arte. Deki jarrita, registrotik sartu ben multzoka, eta zein jarri lehenkoak. Bale. Bale, orduan bat bi hiru berdinak dira, ez da? Bai, nik hiru zutabeak daukat. Erregistro zenbakia, sarrera zenbakia, fisikoki, eta baita zenbakia, jarritako zenbakia, danak ditut, bale? Berdina da bat hau beste. Beraz, zenbakiak iningo dugu orduan. Venga, aurrera. Lehenengoa. Alde, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioa, Partido Popularra. Bigarrena. Alde, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioa, Partido Popularra. Hirugarrena, alde, Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioa, Partido Popularra eta EH Bildu. Laugarrena, alde, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Bosgarrena, alde, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Seigarrena, alde, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioa, Partido Popularra. Zazpigarrena, alde, Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioa, Partido Popularra eta EH Bildu. Zortzigarrena, alde, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioa, Partido Popularra. Bederatzigarrena, alde, Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioak, Alderdi Popularra eta EH Bildu. Hamargarrena, alde, Elkarrekin Podemos. Kontra, EH Bildu, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioa, Partido Popularra. Hamaikagarrena, alde, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioa, Partido Popularra. Hamabigarrena, alde, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra,
PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea abstentzioa, Partido Popularra. 13. alde, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzaleak. 14. alde, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioa, Partido Popularra. 15. alde, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioa, Partido Popularra. 16. alde, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioa, Partido Popularra. 17. alde, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioa, Partido Popularra. 18. alde, Elkarrekin Podemos kontra, EH Bildu, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioa, Partido Popularra. 19. alde, Partido Popularra eta EH Bildu eta Elkarrekin Podemos kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. 20. alde, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioa, Partido Popularra. 21. alde, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos kontra, Partido Popularra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. 22. alde, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos kontra, Partido Popularra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. 23. alde, Elkarrekin Podemos kontra, Partido Popularra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioa, EH Bildu. 24. alde, Elkarrekin Podemos kontra, Partido Popularra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioa, EH Bildu. 25. alde, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos kontra, Partido Popularra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. 26. alde, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos kontra, Partido Popularra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. 27. alde, Elkarrekin Podemos kontra, EH Bildu, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioa, Partido Popularra. 28. alde, Elkarrekin Podemos kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioak, Partido Popularra eta EH Bildu. 29. alde, Elkarrekin Podemos kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioak, PP eta EH Bildu. 30. alde, Elkarrekin Podemos kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioak, Partido Popularra eta EH Bildu. 31. alde, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos kontra,
PSE, Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioak, Partido Popularra, 32. Alde, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos kontra, PSE, Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioa, Partido Popularra. Eta 33. Alde, Elkarrekin Podemos kontra, PSE, Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioak, Partido Popularra eta EH Bildu. Eta honekin enmendakin guztiak bozkatuak geratzen dira. Honez beste, proposamenaren bozketara pasatuko gara. Beraz, Getxoko hiri antolamenduko plan orokorraren berrikuspenaren hasierako onarpenerako proposamenaren alde, PSE, Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Kontra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Eta abstentzioak, Partido Popularra. Beraz, honez beste, jarraitzen dugu plana lantzen. Onartua geratzen da. Eta orain, publikoan baditugu hainbat eta hainbat pertsona, nik ez dakit galderarik edo baduzuen, zuen txanda da, ez dakit norbaitek galderarik nahi dituen egin. Horrela balin bada, mesedez ezaidazue zeintzuk sarien, izenak hartuko ditugu, 10 minutuko deskantzua egingo dugu eta gero galderak erantzungo ditugu. Vale. Izenak esaten badizkia zuen, mesedez. A ver, las personas que estáis en el público vamos a hacer un... Publikoan zaudeten ontzat, orain 10 minutuko atsedenaldia izango dugu, zenbat ekitz egingo duzuen jakin nahiko nuke, zenbat pertsonak duzuen galderaren bat, eta zuen izena jaso nahi ditut. Denbora kalkulatzeko asko zaretelako. Dakizuen bezala, 5 minutu izango dituzue hitz egiteko. Nortzu zareten esaten badida zuen mesedez, apuntatzen joateko? Sí. Momentu bat. José Fernández, Quique Prada. Quique Prada. Arguiñe. Arguiñe Areitio. Beñat. Azkar Gorta. Olatz Basauri, beste norbait, bai? Idoia Garai. Ederto. 10 minutuko deskantzua egingo dugu eta jakin badakizue bakoitzak 5 minutu izango dituzutela esku hartzeko.
Bueno, bueno, bagaude, ezta? Bueno, hasiko gara. Zuen izenak esaten joango naiz eta etortzen zerate, galdera egiten duzute, hau galderen momentua da. Orain ez dugu beste debate bat zabalduko. Eta 5 minutu izango dituzute, zuen galdera edo zuen posizioa aurkezteko. Eta mesedez eskatuko nizueke ez hastea alusioak egiten gainontzeko zinegotziei. Orain ez da debate ordua. Debatea amaitu dugu eta orain galdera momentua izango litzateke. Beraz, lo voy a decir en castellano. Vais a tener un turno de preguntas. Todas las personas que me habéis dado el nombre os voy a llamar una a una. Vais a tener 5 minutos y lo que os estoy pidiendo, por favor, es que no empecemos a nombrar a concejales y demás, porque no vamos a abrir un debate ahora, y si no por alusiones podríamos reabrir todo un debate. Entonces yo no lo voy a permitir, lo quiero dejar claro desde el principio, porque si empezamos a nombrar a concejales y partidos voy a cortar la pregunta. Entonces ahora es el momento de hacerme a mí las preguntas y sin más, empezamos. Idoia Garay, mesedez. Bai, etorri hona, hemen dago zu mikrofonoa. Dena esan da dago, zuen aldetik, gero besteak ere esango dute, guk auzokideak gara eta baserrikoak, ia gehienak hemen gaudenak. Bueno, voy a hablar en castellano, ¿vale? Pensaba que iba a ser la última, entonces, bueno, no puedo decir ni nada técnico y, bueno, pues aquí estamos... Idoia, perdona, habla al micrófono porque si no, no se oye bien. Sí, aquí estamos los vecinos, muchos que somos de Cientoetxe, los que, bueno, pues en su día también cedimos terrenos para que se haga la carretera Cientoetxe, los que sufrimos ahora mismo... Cientoetxeko bizilagunak gara, eta Fangalokako trafiko guztiaren biktima gara. Biribilkune egiteko proiektuaren aurka egon ginen, Naizkorriren kasuan, etzelako legala. Borren guztiaren biktima izan gara, hemen jasangarritasuna hitz egin digute, baina hemen gauden bizilagunok baratzeak geneuzkan, lurrak eta orain ez ditugu ere nahi. Eta, bueno, sektorez hitz egin digute, baina, bueno, lehenengo sektorea aipatu da eta laguntzarik ez zaigu heldu. Duela aste batzuk, merkatu bat egin zen, azoka bat, eta nekazari bakar bat ere zen getxosterra.
Eta bueno, esan digute, baita ere, ezin dugula kalean saldu. Baina kalean saltzen dira beste gauza batzuk. Ez dakit horretako baimenik duten edo ez. Bueno, hori da kontua. Lehenengo sektorea ez duzu aipatu, eta Andramari bezalako auzo bat zatituta dago erabat, bizilagunok zatituta gaude, eta hain zuzen ere bertan jaiotako bizilaguna gara. Ni esate baterako Iberre baserrian jaio nintzen, bertakoa gara. Benetan minduta gaude, gure artean ere gatazka ditugulako eta ez dugu batzartzeko aukerarik izan. Aparteko bilerak egin dira, bai, kasu batzuetan, baina bueno, salmentaren kontu horretarako, ez daukago espaziorik batzartzeko, landu beharreko zerbait da, eta gauza asko aipatu dira, osoko bilkuran bai, eta bueno, ni hortxe geldituko naiz. Me pilla la emoción también con todo esto. Vale. Llevamos ya 30 años dándole vueltas, ¿eh? Vale. 30 urte daramatzagu bueltaka eta gure auzoa minuta dago. Algunos querrán vender seguramente y es muy respetable porque todas las, no sé, todo es muy respetable, pero bueno, yo apoyo a los necasaris. El que quiera seguir, pues le apoyamos, ahí estamos en la cooperativa a ver si la podemos abrir. Y si el ayuntamiento nos echa una mano, porque en su día la quiso coger, pero bueno, ahí nos ha dejado abandonados también, ¿vale? Venga, va. Eskerrik asko. Bueno, pues has hablado del primer sector, que creo que no me has hecho una pregunta en concreto. Te agradezco tu intervención. Eskerrik asko, esandakoagatik. Egun emotiboa da zuentzat, bizipenak eta historia hor direlako, eta minare bai. Esperemos que este PGU Espero dezagun plan orokor berri honetan garai berriak etortzea, zuek parte hartu alizatea, legazioak aurkezteko, bilerak egiteko, nik hementxe daukat jasota, zein izango den urrengo etapa, gero aipatuko dut, eta benetan espero dut guztion behar izanak asetzea eta erronkei erantzun alizatea. Urte honetako erronkei, datorren urtekoei, zein etorkizunekoei, belaunaldi berriek ekarriko dizkiguten erronkei. Eta bueno, zentzu horretan parte hartzeko gonbita egin nahi dizut. Etapa berri horretan parte hartzeko, bigarren fasean. Orain hasiko baita alegazioak aurkezteko epea. Eskerrik asko. Olatz, Masauri, mesedez. Vale, ba, gero, bai, lasai, urrengoari ingo dugu, Aritz Landeta. Bueno, egunon, nik labur, edukietan sartu gabe ere, nik uste dute ukaezina dela, gaur hemen bozkatu den plan honek edukiko dituela eragin eta ondorio adierazgarriak getxotarren bizitzetan. Eta, bueno, ikusita ere hemen hitz egiten dela asko partaidetzaz, oraintxe bertan egin diozu referentzia eta hemendik aurrera egongo dela parte hartzeko aukera. Nik galdetzen dut zergatik izan behar den hemendik aurrera eta ez orain, ez? Zergatik ez duzue jartzen martxan galdeketa prozesu bat, zeinetan herriak emango duen plan honen inguruan daukan iritzia. Bestela ere beste bideo batzuk topatuko dituelako iritzia emateko, Osa, esan nahi dut. Bueno, hori planteatzea beste gabe. Mi esker. Bueno, prozesuari buruz hitz egiten ari zaretenez, nik aprobetxatuko dut, bai, esateko prozesuak ze fase edo izango ditun partaidetzaren inguruan, ze orain bai irekitzen da partaidetza tarte zabal eta handi bat. En ese sentido, sabéis que el procedimiento... Zentzu horretan badakizue, prozedura arautua dela,
bueno, pues es el procedimiento que Eta respetatu beharra dagoela. inicial de un plan general y ahora Hasierako onespen honetan orain, hasierako onespena eman diogunez, planari, gaur bertan eman diogolako hasierako onespena. Hurrengo fasera pasako gara, jendartean ezagutzera emango dugu plana eta alegazioen epea hasiko da. Urriaren 15-etik urtarrilaren 15-era bitartean izango duzue alegazioak aurkezteko aukera. Herritarrek hainbat modutara parte hartuko dute. Konferentzia publikoak egongo dira alde batetik, urriaren 20an hasita, 3an eta 10an eta 17an, azaroan 3, 10, 17 ere izango ditugu, Musike Barrin, Romo Kulturetxean, Andramarin eta Faduran. Andramari eta Fadurako polikiroldegitan hain zuzen ere. Aurrekoaz gain, hainbat erakusketa bizitatzeko aukera izango duzue urriaren 15etik urtarrilaren 15era bitartean. Romo Kulturetxean, Andramariko kiroldegian eta Fadurako kiroldegian. Bestalde, digitalki parte hartzeko aukera ere izango duzue. Webgunean, jada ezagutzen duzu webgunea, ez da? webikoitza, apo, gidoia, getxo.eu, hori da gure webgunea. Aurrekoaz gain, herritarrei arreta banaka eskaintzeko aukera izango dugu. Nahi baldin badute, plana idatzi duen taldearekin bildu ahalko dira. Izan ere, plana idatzi duen taldea, tokietan bertan izan da idatzi aurretik. Ekarpenak egin ziren, hasieran, lantaldeen bitartez, herritarrek parte hartzeko aukera izan zutelako, eta ideia eta proiektu horiek guztiak jaso egin dira eta plana idatzi duen taldea tokietan bertan izan da planean islatzeko. Izan duzue aukera bai batzartzeko haiekin, askotan eskatu izan duzuelako, eta, bilerak bakarkakoak behintzat egongo dira eta aldez aurretik hartu beharko da hitzordua. Urriaren 15etik urtarrilaren 15era bitartean eskatu ahalko dituzue bilerak. Informazio saioak ere izango ditugu hezkuntza zentroetan, denbora tarte berean. Eta plangintzarako aholkularitza batzordearekin biltzeko saioak erantolatuko ditugu, beraz, ikusten duzuenez, gauza asko egingo ditugu, garrantzitsuak eta oraintxe da momentua herritarrek parte hartzeko. Plana aztertzeko, berrikusteko eta egoki diren alegazioak egiteko. Nik uste dut olatz sartu dela, bai? Ez dakit galdera zehatz bat baduzun, bai? Bai, hemen mikrofonora torri bar zara. Egunon. Zuretzako, Amaia. Apo honetan milaka etxebizitza eraikitzea aurre ikusten da, Tosun, Martiturrin, Zubiletan eta bar. Etxebizitzak botako dituzue bertan, baserri eta etxe historikoak tarteko. Zeintzuk dira irizpideak bertan eraikitzeko, kontuan hartuta inguru hauek duten balio naturala eta ez adibidez negurin edo galean eraikitzeko? Hori da nire galdera. Nik erantzuteko galdera honi irizpide konkretuei ezin dizut erantzun momentu honetan, hori nahiago dut PGU-ko ekipo redaktoreak edo galdera horri erantzutea, orduan ze galdera teknikoak dira, nik eman ditzazket irizpide orokorrak, gaur egun hemen hitz egiten aritu geran irizpide orokorretaz, baina hori ekipo tekniko batek erantzungo ditu. Hala eta guztiz ere, sostengarritasuna eta hiriaren garapena, Getxoko garapena, badakizute zuen zonaldean egiten dela, eta kontutan eduki behar da, hor saiatu gerana momentu honetan da, zonalde guzti horren 70% ez ikutzea. Eta beste guztia ikusi beharko nola garatzen den, baina gauza tekniko konkretuekin nahiago dut bilera horietan parte hartzen bali maduzu. Bai, esan dudan bezala,
eskatzen duzute hitzordua, eta hitzordu horren arabera edukiko duzue ekipo teknikoarekin biltzeko aukera eta zuen zalantza tekniko konkretuak hor argitzeko. Bale, eskerrik asko. Bale, Beñat, Azkar Gorta. Jakinda, Getxoko udalak berak egindako azterketa baten arabera, 2018an, hurbilduko naiz gehiago? Entzun da, edo? Vale. Hori, barkatu. Jakinda, 2018an, Getxoko udalak berak egindako azterketa baten arabera, Getxon, 3.576 etxe bizitza daudela, non ez dagoen inor erroldatuta, eta horietatik 1.028 etxe bizitza guztiz hutsik dauden, eta ez diren erabiltzen ez bigarren etxe bizitza bezala, ez da denboraldiko etxe bizitza bezala, ez da ezertarako ere, zergatik eraiki 4.600 etxe bizitza berri, eta zergatik ez saiatu esate baterako etxe bizitza huts horiek kudeatzen, eta jada badaudenak okupatzen, esate baterako, zerga bat ezarrita etxe bizitza hutsen gainean, jabeak behartzeko merkeago alokatzen, edo merkeago saltzen, edo laburbilduta etxe bizitza horiei irtenbide bat ematen, eta nire iritziz, helburua oso argia izan beharko litzateke, eta erderaz esango dut, lema bezala mundu guztiak ulertzeko, ni gente sin casas, ni casas vacías. Ez? Hori da, eskerrik asko. Eskerrik asko. Nik uste dute biak, berdin, gonbidatzen dizut ere bai, parte hartzea orain irikitzen den fasean, baina nik uste dut bi gauzak osagarriak direla. Hemen guk egin duguna momentu honetan, da legeak baimentzen duen maksimoa eraikitzeko aukera zabaldu. Horrek ez du esan nahi denak eraikiko direnik, baina eraikitzeko aukera zabaldu dugu. Eta eraikitzeko aukera horrekin planeak aurre ikusten duna da, eta hemen agertu den moduan, pixkanaka eraikitzen joango dira. Lehendabizi sektore bat eraiki beharko da, sektore hori bere 70%an betea dagoenean hurrengora pasatuko gara, eta bar. Ez gertatzeko, hemendik pixkat eraiki, handik beste sektore baten beste pixkat, eta bar. Orduan, zentzu horretan, ingurugiroaren irizpideak jarraituz, gure hiria pixkanaka azten joango litzateke, baino modu konpakto batean. Eta beste alde batetik, hirian bertan dauden etxe bizitza, hutsak dauden etxe bizitzak, nola ez horiei ere erantzun bat emango zaie eta horretan ibili dira. Badakite azterketa bat egin dela eta azterketa horrek ikusi du zenbat etxe bizitza dauden, orain ikusi behar da, zer nolakoak, ze egoeratan dauden, denak suposatzen dut ez daudela egoera berdinean. Orduan, zentzu horretan gauza batak ez du besteak kentzen, baina bai nahi deguna da, Getxon, Getxora etorri nahi duten pertsona guztiek eukitzea aukera etxe bizitza bat izateko eta batez ere gazteei irtenbide bat emoteko. Ze garapen guzti horretan, hemen esan dan bezala, modu guztietako etxe bizitzak egingo dira, egongo dira alokairuan, egongo dira salmentan, egongo dira salmenta publikoan, egongo dira behar guztietara egokitutako etxe bizitzak kohausinak eta bar. Eta horretarako gure araudia, hori da PGUa, gure araudiak hori baimendu egin behar du. Eta hori bermatu egin behar du. Horrek ez du esan nahi gero, horreraino iritsiko garenik, baina gitzinez, markoa bai egongo litzateke ipinita. Eta marko hori legearen arabera egina dago, eta jarraitu ditugun irizpideak, alde batetik izan dira fisikoak, hiria pixkanaka hazi behar da, hiria ezin da hazi atzetik aurrera, baizik eta modu konpakto batean, inguru girokoak, ekonomikoak, ze horrek ere sostenibilitatea suposatzen du gu guztiontzat, zergak ordaintzen ditugunean, eta baita soziala ere bai.
bai, beti ere, berdintasunean oinarritua, aniztasunean oinarritua eta zaintzan oinarritua ere, bai. Ez da berdina, zuk biztanle bezala zure zure etxe alboan zerbitzuak eukitzea, bai, edo urruti bizitzen zerbitzuetara joan behar izatea. Eta horiek dira irizpideak, bale? Eskerrik asko. Urrengoa, Argine Areitio, bai? Kata Andares, negotziak, auzokideok, egun dizuela. Leo en la página web del Ayuntamiento de... Web horrian irakurri dut, esaten dutena, getxo parte hartzaile baten alde lan egiten dugu, nahi dugu, ateak irekita edukitzea auzotarrentzat. Ni Andramarikoa naiz eta aspaldi ez dut administrazio hau hurbil, baizik eta bizkarra ematen. Iruditzen zaitetzaiela interesatzen nire arazoak. Eta apo honen aurrean hori iruditzen zait gertatzen dela. Ez ditula gure interesak zaintzen, ez da gure eskubideak ere. Iruditzen zait, udal administrazioa ez dela gardena, ez da partaidetzaren aldekoa. Ez didela entzun eta bizkarra eman diela nire eskabideei. Egin duen zirriborroak honen kontra egiten duelako. Ez naiz partaide sentitu. Baztertuta eta traizionatuta sentitzen naiz. Urteak eta urteak, 20 urte, daramatza dalako hitz ederrak entzuten. Asmo ederrak entzuten. Iruditu zait, kontutan hartzen nindutela eta egia zela parte hartzea gauza ona zela. Baina orain, batean eta ez dut ulertzen. Zergatik, hau dena, pikutara joan da. Udal gobernu talde honek ez du bere hitza bete, nire ustez. Udalak ez du bere hitza bete. Eta hori da geratuko den argazkia. Hori izango da proposamen honen sustraia. 20 urteko hitz ederren ondoren, sentsazioa edukiko dut, ez zaretela fidagarriak. Udal honekin ezin dela fidatu. Uste nuen zuen lana herriarentzat lan egitea zela. Baina, iruditzen zait hortik oso urruti zaudetela. Ez duzuela udal politika egiten. Bakarrik politika, hitz hutsak eta keinu interesatuak. Hori da nire ikusmoldea, nik sentitzen dudana. Tristea, iruditzen zait ikustea, botoa eman eta gero persona batzuei, horiek ez dutela lan egiten nire bizitza hobetzeko, eta bizkarra ematen dietela nire beharrei. Pena ematen dit, udal kudeaketak ematen duen irudia, pena ematen dit alegazioak aurkeztu beharrak, edo udal taldearen apo honen kontra borrokatu behar izatea, desabantaila handian, babesik gabe, sentitzen naiz benetan, eta galdera batzuk bukatzeko. Zergatik ezin izan da adostu zirriborro bat, auzotarren nahiak jasoaz eta duintasun eta justizia beramatuz, urteak daramatzagu elkarrekin lanean, zergatik ezin izan dugu adostu. Hain zentzugabekoa zen, eskatzen genuena, zergatik ez dituzue, kontuan hartu, edo lehenago zeuden hainbat gauza, landagune integratuak adibidez, hauek diren nire galderak, eskerrik asko. Bueno, egia da batzuk egoera gogorrean zaudetela. Me doy cuenta, quiero decir, soy conocedora, sé que habéis intentado... Badakit, saiatu zaretela hitz egiten, udal taldearekin, gobernu taldearekin esan nahi dut, hilabete asko pasatu ditugu, lantalde teknikoarekin, eta askotan erantzun dut, osoko bilkura honetan, zirriborroan lan egin alizateko, lantaldeetan egin ziren ekarpen guztiak kontuan izan da.
ezin izan garenean bildu izan da etzelako egokia zirriborro bat atera behar genuelako. Orain da zuen momentua, eta hau da momentu egokia horretarako. Bai esan nahi dut ordea, gobernu talde honek honestitatearekin lan egiten duela eta emandako hitza bete egiten duela, beti ere indarrean dagoen legea beteaz. Eta konturatu behar dugu, legeak aldatu egin direla azkenengo 20 urte hauetan eta asko aldatu direla. Eta hori begien biztan gelditu da, nik uste dut hemen gauden guztiok, mundu guztiak ikusi duela COVID-a izan dugunean. Eta orain, bai, COVID-ak ere erakutsi dizkigu gauza hauek. Irakatsi digu beste modu batera begiratu behar geniola hiritar multzoari, gure inguruari, eta modu desberdin batean lan egin behar genuela, eta horrela jasota dago legeetan ere. Baina legeak aldatuz doaz, egokitu egiten dira behar berrietara eta etorkizuneko erronketara. Ikusten dut minduta zaudetela, haserretuta zaudetela, eta gauzak ez direla errazak. Baina egin dezakedan gauza bakarra, oraingoz, da zuek animatzen jarraitzea, zuen alegazioak aurkezteko, eta erredakzio taldearekin bilerak egin ditzazuen, eta hori guztia egiteko modua egon dadin, eskerrik asko. Kike Prada, mesedez. Egun ondan hori, eskerrik asko. Bueno, tenía un montón de notas, pero... Ohar pilo bat daukan, baina ez ditut irakurriko. Gobela errekaren afektatuen elkartearen izenean, bi gauza simple esan nahi nituen. Batetik, kritikatu azken hilabete hauetan gertatu den guztia, ustez politikari eta teknikarien prozesu bat dela, baina batzuentzat ez da horrela izan, beste batzuentzat, informazio eskean ibili behar izan dugu, hain dokumentu garrantzitsuaren aurrean. Ez dugu uste aurkeztuko diren alegazioak onartuko direnik. Susmoa dugu, ez daukat inolako konfiantzarik behintzat. Orain, informazio eta alegazio prozesua hasiko da, baina gauzak ez dira hobetuko. Ez behintzat, gure ikuspegitik begiratuta. Hau da, bi epeak batera gertatzen baldin badira, 3 hilabete hauetan hain dokumentu zabalarekin ezingo dugu landu alegazioak egiteko. Ez dugu denborarik izango. Orduan, edo konponbide bat ipintzen duzue, edo, prozesu honekin kritikoak izango gara. Orain garen bezala, aurretiaz, esandako arrazoi batik, biztan da zenbait mugimendu egon direla prozesu itxi honen aurrean. Hori batetik. Eta gero, bestetik, jasangarritasunaren arazoa, hitz horrek hau asko betetzen ditu, baina guk ez dugu jasangarria ikusten dokumentu hau. Saiatuko naiz esaten, zergatik. Lurraldari dagokionez, jendeak ez daki. Getxo, hain Santurtzik edo Basaurik adinako gainazal eraikia daukan. Hemen, kostaldea eta itsas ingurua, baina gainazalik handiena golf zelaia da. Egia da, aurreko plana ikaragarria dela, disparate bat izan zela. Hain gauza txarra, ontzen duzun arren, horrek ez duzun nahi, hobetu egiten duzunek. 12.000 persona gehiago sartu ditzagun Andramarin, zer ekarriko du horrek? Espazio libre apurrekin zer egin daiteke. Erlotu gailu batek idatzi zituen berde bezala hainbat zona ezin direnak sartu araudian. Ikusiko dugu. Gainazal artifizializatua 100.000 metro kuadro izango dira.
Eta ez du ikusten politika garbirik dagoenik jasangarritasuna bultzatzeko. Ez du bat ere argi ikusten. Eta okerrena, erreka ondoko parkean zubiletan desagertuko da. Ura planarena, denok onartu eta gero, denok alde gaude. Eta zubiletako lurpeko tunela konpondu liteke. Hori guztia eginda dago, baina ez da nahikoa. Uholdeak daudenean ez da nahikoa, eta hor ez da ezer ikutu. Atera nahi da zerbait zubietatik. Baina badira pertsona batzuk arriskutik ateratzen direnak, baina benetan hitzetan esaten dena ezin da sinestu. Ateratzen ditugu familiak arriskutik, baina uholdagarritasunak kaltetu egingo da, handitu egingo dalako, ez da jasangarria. Ez da jasangarria. Nik alderdi sozial, alderdi ekonomikoa ulertzen dut. Baina aurrerapen honen ondoren, promotorak daude, Andramariren jabeak, 2001ko planekoak, horre egongo dira, seguraski. Auzotarrak ez, eraginpekoak ez da ere. Horren esan dakoa, hemen hitz ederrak botatzen dira, Nereak apuntatu du, olakoak edo zen hartu ezakeu, mundu guztia, polita da, txoriak politak dira, baina gero gauzak desberdainak dira. Hori da gure beldurra. Eskerrik asko. Bale, eskerrik asko zure interbentzioagatik. Guazen alegazioak ikustera, eta guazen espero dugu denon artean, eukiko dugula getxorako alik eta aporik hobeena. Mejor PGU para Getxo, cuando lleguemos al final de este camino. Bide honen bukaeran, espero dezagon, horra iritsi alizatea, eskerrik asko. José Fernández. Egunon danoi. Bueno, como tenemos solamente 5 minutos... 5 minutu bakarrik ditu denez. Nik esan behar dut, Andramariko auzotarren elkartekoa izan naizela, kultura eta hirigintza batzordean parte hartu izan dut, azkenengo 30 urte hauetan, eta ez ere Sarria alkatearen garaitik, edo Zarraoaren garaitik, etengabe egon gara eztabaidan parte hartzen ereduari buruz, 2001ko planarekin, denbora guztian, egon ginen, alegazioak planteatzen, eta hemen ikusten ari den bezala, nolako diferentzia dagoen zuen udal ekintza batetik, eta bestetik hiritarrentzat dagoen parte hartze aukeraren artean, eta honi buruz gauza garrantzitsu bat esango dut. PSOEko ordezkariari entzun diot, eta iruditu zait ez dudala entzun zuk nola ikusten duzun alkate bezala, hiritarren eztabaidari begira, edo esan duzu Elkarrekin Podemoseko ari buruz ez zarela sartzen alegazioen eduki ideologikoetan. Nik arazo ideologiko eta politiko funtsezko bat ekarri nahi dizuet. Gainera legearen barruan sartzen dena, eta zera da, zuek zergatik, eta hau guztientzako gogoeta bat da, zergatik ez duzue eztabaida bat egiten alternatibak aurkeztuz. Hemen ekarri duzue plan bat, baina eta hau bai da arazo ideologiko eta politiko bat, besteleko batzuetan honela egin izan dira gauzak, da, plan orokor bat oso gauza politiko eta ideologikoa da. Berez daukan politikoena eta ideologikoena. Orduan,
zergatik ez plan orokor hau aurkeztu hiritarren alternatiba batzuekin, edo elkarteen ekarpenak onartuz, gu ez gara inozoak eta teknikoak ere bagara, edo teknikoak baditugu. Hau ez da bakarrik udal lantalde teknikoak honen berri duen bakarra. Orduan, nire galdera, eta iruditzen zait hemen oso gai garrantzitsua dela, ez dela bakarrik parte hartze kontu bat, baizik eta zerbait ideologikoa eta demokratikoa. Hau da, zergatik ez duzuen onartzen plan orokor bat egitea, alternatiboa, eta erreferenduma egitea. Administrazioak dituen planekin kontrastatuz. Plan orokorra oso gai garrantzitsua da. Hain da garrantzitsua non parte hartze demokratiko erreala behar baitu. Ez diskurso politiko mailakoa bakarrik. Hitz ederrekin. Benetan behar dena, eta nik esperientzia badut, alegazioak aurkeztearekin, ez dutela ezertarako balio. Itxura besterik ez dela. Benetako gauza demokratikoa da eztabaida aurkeztea hiritarrek aukera izanik alternatibak aurkezteko. Eta demokratikoki bozketapean jartzea, hori ez dago legearen kontra. Hori funtsezko gauza demokratiko bat da. Lehenago, horregatik aipatu dut, alderdi sozialistak esandakoari buruz. Eztabaida ez dela bakarrik teknikoa, ideologikoa baizik. Horregatik alternatibak behar dira eta referendum batean ipini. Eta zuek hori onartu beharko zenukete demokrazia batean, 21. mendean. Hori da nire lehen galdera. Bigarren galdera bat da, hemen jasangarritasuna aipatu da asko, ingurumena ere, eta lurzoruaren lege estatalak eta Euskal Herrikoak ere bai, eta baita lurralde antolakuntzarako legeak onartzen du plan orokorrek izatea berarekin batera ebaluazio plan bat. Ingurumen eragineko ikerketa. Zuen proiektuak ez dauka horrelako ebaluazio errealik, ez dauka. Eta hori beharrezkoa da, ezinbestekoa da, plan orokorreri erantzi behartzaio. Hori esaten dolako lurzoruaren legeak. Beraz, gai hori oso garrantzitsua da eta inork ez du esan beharrezkoa denik honelako ikerketa egitea, honelako azterketa. Perdón. Perdón, mikrofono. Hirugarren galdera. Mesedez, ebaluatu nolako beharrak dauden alegazioekin batera eztabaidatu ahal izateko. Demokratikoa da lehenago esan dudana. Eta prozesuari buruz hitz eginez, plan honekin ez duzue bukatuko 2001an plan partzialekin egin duzuenarekin. Egin dituzu hainbat plan partzial eta orain errematatzen duzue behar ez den zerbaitekin. Ez da benetako beharrik, bakarrik plan espekulatibo besterik ez da. Ez dago benetan hazkunde demografikorik eta horren beharrik ez dago. Ez dauka plan honek. Un momento, señor Fernández. Barkatu, Fernández jauna, ez bukatu zaizu denbora. 7 minutos. Yo creo que por... Ez esan gero alegazioak aurkeztu halko ditugunek eta kontuak hartuko direnek. Hori da demokratikoa, nik esan dudana. Gauza asko nituen, baina ez dut denborarik. Hori besterik ez. Nik alkate guztiekin borrokan ibili behar izan dut, eta lehendabiziko aldia da parte hartu ahal izateko.
30 años de experiencia de lo que ha resultado el debate político en este ayuntamiento. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, me ha hecho muchísimas preguntas. Galdera asko egin dizkidazu. Okerrez banago, uste dut apoa bera egiteko herritarren parte hartzerako fase bat egon zela, lantaldeak izan genituela, eta okerrez banago, 7 eredu, edo 9 eredu landu ziren. Oraindik ez dut buruan zein zen datua, baina hainbat eredu aurkeztu ziren. Herritarren ekarpenetatik abiatuz. Eredu horiek aintzat hartuta, eta indarrean dagoen legeria errespetatuz, hori ere esan beharra dago, horren arabera lan egin du talde idazleak. Tokietara joan da bertaraino, eta hoien emaitza da gaur aurkezten duguna. Esan duzu, hasierako onespenerako aurkezpen hau, hasierako plan hau, ez dela txosten egokiak aintzat hartuta egin, eta uste dut ez dela horrela, bestela ez genuke osoko bilkulara ekarriko hasierako onespena emateko. Beraz, aporako txosten guztiak hartu dira kontutan gero hasierako onespena emateko. Hori bai. Bigarren fase honetan, txostenak eskatuko dizkiegu herri administrazioei. Beraz, gaurkoan, hasierako onespena eman diogu apoari, egoki diren txosten guztiak kontutan hartuta. Bigarren fase bat hasiko da orain, eta berriro diot, bigarren fase honetan, herritarrek parte hartu ahalko dute. Interesa duten pertsona guztiek parte hartu ahalko dute. Eta ekarpenak egin ahalko dituzte, alegazioen bitartez. Ekarpen guztiei, alegazio guztiei erantzungo diegu. Baina, ikuspegi politikotik, pasaden legegintzaldian argi geratu zen zeintzuk ziren plan honetarako helburuak eta irizpideak. Gainera, irizpide horiek webgunean ageri dira. Legegintzaldi honetan egin den gauza bakarra, irizpide objektibo horiek egokitzea izan da. Zabaltzea. Ingurumenaren ikuspegia eta beste gauza batzuk txertatzeko. Beharri izanetara eta erronketara egokitu gara. Etorkizunera begira. Hori egin dugu. Eta horixe da ezarri dugun lege esparrua, gero hortik eta aurrera kontu handiz diseinatu behar izan da apoa, badakizu osoko dokumentu konplexua dela, baina hori arlo teknikotik egin beharko da. Talde tekniko bat daukagu udalaren baitan, eta plana idazteko kontratatu dugun taldeare hor dago, eskerrik asko. Javier Iturregui. Egunon. Yo no puedo hablar del plan general. Ni ezin naiz apoaz, zirriborroaz eta barrez aritu, nik ez ditut dokumentu horiek eta baina prozesuaz hitz egin dezaket. Abenduaren 23ko osoko bilkuran Andramari Lurrako bozeramaileak hitz egin zuen. Hasiera batean esan zuen berak baduela apoaren zirriborroa. Zirriborro hori 2 egun lehenago eman zitzaien alderdi politikoei. Aipatu zen baita ere bilera bat egitekotan zeudela zinegotzi batekin. Abenduaren 27an. Bestak beste, erantzun zenionean, esan zenion dokumentua jasotzen den momentutik ez aretela inorekin biltzen, eta hori bideoan grabatuta dago. Urtarrilaren 19an zuk idatzi bat bidali zenion,
erregistrotik pasatu zena, eta irregulartasun horiek aipatu zenituen. Gauza da, 2022ko maiatzean Andramari Gurelurrak idatzi bat aurkeztu zuela Andramariko bizilagunentzat. Eta zera zioen besteak beste. Bizilagun guztientzako informazioa, APOaren berrikuspenaren inguruan, 2022ko maiatza. Labur bilduz, egun horretan, 24an, jaso ginen, bitartekari berriarekin. Zinegotziarekin, EAJ-koa. EAJ-ak ordezkari gisa hautatu du. Gure elkartearekin biltzeko eta APOaren berrikuspena saritzeko. Zer gehiago dio? Bigarren zirriborroan, antza bigarren bat dagoelako, guk bat ez dugu jaso besterez. Aurrerago esaten da 2022ko martxoan 2 bilera garrantzitsu izan genituela bitartekari garrantzitsuekin, EAJ-koekin. Bigarren bileran konpromisoa hartu zuten abokatu urbanista batzuk kontratatzeko. Gure adierazpen instituzionala, hasierako onespenaren dokumentuan txertatu ahal izateko. Zalantzari balego, apirilaren 24ko bileran, zinegotziak esan zigun ala egingo zela. Zalantzarik baduzue, esandakoaren inguruan, guzti hau jasota dago herritarren parte hartzerako atalean udal honetan. Apirilaren 28kon jasota dago hau. Aurreko guztia gutxit balitz, ekainaren 30ean, Andramari Algorta eta Abarretako batzokietan eta bertoko erregistroetan aurkeztu zen idatzi bat Andramariko bizilagunen partetik eskatu zirriborro aldatu behar zela, eta hori etzen publikoa egin. Oraindik ez da publikoa. Argi dago negoziazio bat egon dela Andramari Gurelurraren eta zuen alderdiaren artean. Izan ere zuk zure erantzunetan Urrutia jaunari erantzun diozunean inoiz ez duzu esan bilera hauek egin ez direnik. Eta horrek azken finean desabantaiago eran usten gaitu beste eskubideoi, antza ez ditugu eskubide berberak, eta beraz eskara zuetaz fidatzen. Irregulartasunak izan direlako hiek. Urtarrilean, bidali nizun idatzian, akats bat egin nuen. Neurriak hartzeko eskatu nizun, gardentasunez jarduteko eta parte arte berdintzua egoteko. Andramarirekin zein gainerako getxosterrekin, eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, es verdad que yo al principio de... Egia da, legegintzaldi hasieran, pues iniciamos la andadura, estuvimos reunidos con... bildu nintzela, Andramari Gurelurra elkartearekin, que trabajaba en ese momento. Eta momentu horretan APOan proiektuan lan egiten ari zen taldeare bertan izan zen. Zertarako bildu ginen. Nik uste behin eta berriro izan dela eman izan dugun mezua. Zertarako bildu ginen, esateko lan teknikoa egiten hasi beharra zegoela, eta nik uste askotan errepikatu dudala hori, osoko bilkura askotan. Esan genuen lan teknikoari hasiera emango geniola, talde idazlea lanean hasiko zela, lan egiten utzi behar geniela, eta hasierako onespena emandakoan berriro bilduko ginela pertsona guztiekin. Hala nahi izan ez gero. Nik uste dut hori egin izan dugula beti. Beti esan izan dizuegu hori. Hasierako onespena eman ostean bilduko ginela berriro. Interesa duten alderdi guztiekin. Hori baino ezin dizut esan. Horrela jardun izan dugu, hasierako onespena lortu dugu orain, eta hasieran esan bezala, orain herritarrek parte hartzeko txanda da, bilerak egitekoa, eta momentu honetatik aurrera bildu ahalko gara nahi dutenekin. Interesa dutenekin. Eskerrik asko. Señor Urrutia. Egunon, si le parece y me lo permite, por
conclusiones, porque creo que lo que ha hecho el anterior interlocutor es, digamos, desprestigiar, injuriar a mi persona concretamente, ¿no? Entonces creo que eso merece por lo menos... Bueno, uste dut 2 minutu behintzat behar ditugula alusietarako. Niri buruz hitz egin dute. Pertsona hau ez zegoen zuzen, zerbait esan beharra dut. Urrutia jauna, mesedez, ez dugu orain eztabaida hasiko publikoaren, zinegotzien eta barren artean mesedez eskatzen dizut. Pertsona horrek irakurri du kronologia bat, uste zuena esan du, data batzuk eman ditu, eta listo. Bueno, uste dut minuto bat eman beharko zenidatela erantzuteko. Sentitzen dugu, baina ez arauak errespetatzeko daude. Ark nahi duena esan dezaketa listo? Urrutia jauna, 5 minuto dituzu. Zuk nahi duzuna esateko eta galdera egiteko, baina 5 minutu horiek erabili beharko dituzu. Hasieran esan bezala. Procuraré utilizarlo. Saiatuko naiz denbora hori ondo erabiltzen. Gaur, apoari hasierako onespena eman diogu. 13 boto behar ziren, 14 izan dira. EAJak 11 boto eman ditu eta beraz, EAJ da apoaren onespenaren erantzule nagusia eta ia bakarra alkateak, behin eta berriro dio EAJak beti akordioak betetzen dituela. Adierazpen instituzionala onetsi zenean 2010ean EAJak esaten zuen Andramariko bizilagunek lasaitzeko, etxe bizitza arloan eta interes eta eskubiden arloan, errespetatuko ditugula adierazten diegu, eta gero 2010ko osoko bilkuran onetsi zen hau, zuek onetsitako adierazpen instituzional horretan zer zen garrantzitsuena, esaten zenutela etxe bizitzak mantenduko zirela, nukleo berriak sortzeko aukera hor zegoela, etxeak antzinako nukleotan sartuko zirela, eta ezoikoa izango litzatekela eraisketa. Hasierako onespen honekin, ez dira gauza horiek betetzen. Eta gainera, proposatu duzue egungo nukleoak txikitzeko aukera. Landagunea desurbanizatzekoa. 182 hektarea hain zuzenero. Esan duzue murriztutako nukleo horiek garapen urbanistikoaren baitan sartuko direla. Plan bereziak egingo dituzuela horretarako. Plan berezi horiek gauzatzea oso zaila da, beraz, asko itxaron beharko dugu oraindik. Hori gauzatu aurretik. 58 hektarea aipatu dituzue zabalkunde urbanistikorako, baina EAJak asmo politak bai eta gero esaten dute alik eta jarduketa gutxien egingo direla urbanizaziotik kanpo. Eta bestela eraisteko aukera hortxe dagoela. Alkate Andrea, hemen lehenengo galdera. Zure ustez, adierazpen instituzionalean betetzea litzateke hori? 2. Horrek lasaitzen alditu Andramariko egoiarrak. Esan duzu, ordenaziotik kanpo geratuko badira etxeak, eraitsiko dituzuela. Jarraitu betetzekin edo ez betetzekin. Hauteskunde programa aipatu duzu, ezta? 2007-2011 zeneukatena. Hor agertzen da, zilegi diren eskubide eta interesak errespetatuko dira Andramarirako. Esan zenuten baita ere, hoien interesak eta eskubideak gainerako getxosterrenekin uztartu behar direla. Bukatzeko, esan zenuen, edo bertan jasotzen da badaudela formula juridikoak horretarako. Betetzen ari alzarete EAJak esandakoa hori ere zuen hauteskunde programa zen eta. Jarraitu betetzen, ez betetzen, baina zuk aipatu duzu dokumentu bat dagoela. Banik ere esango dizut 2 dokumentu daudela. Irizpide eta helburuen dokumentua, eta alderdi popularraren EAJaren eta alderdi sozialistaren arteko dokumentua. 2 dokumentuetan, 7. orrialdean, esaten da konpromisoak errespetatuko direla. Adierazpen instituzionaleko konpromisoak. Andramariko bizilagunekiko. Bete duzue hori? Jarrai dezagun betetze kontuekin. Apirilean, jaun honek esandako bileren ostean,
Bueno, esan zenuen, bilera pare bat egon direla, EAJ ordezkariekin bai, hala da. Eskuetan dokumentu bat daukagunean irakurtzen dugulako, bizilagunek eskatzen gaituztelako. Beste batzu, etuazio parte txiki bat dute eta kritika egitera mugatzen dira. Beraz, txosten hori oso garrantzitsua zen. EAJak eskatutako txosten hori eta bertan, garrantzitsuena irakurriko dut. Bertan, ondorio ateratzen da. Adierazpen instituzionala, dokumentu etiko eta politikoa da. Hasieran esaten duzu ez dela loteslea juridikoki. Adierazpenak erekin ez daukagu zer esanik orduan. Esaten du gainera adierazpen instituzionala, politikoa eta etikoa dela. Eta horren erakusgarri zinegotzi eta alderdi guztiek babestu zuten. Adierazpen instituzional horrek ondorio politikoak izan behar ditu eta egokitu behar da behar bezala. Ez da inolaz ere egokitu orain ikus dezakegun bezala. Hori zen azken galdera, ea esaterik duzun, hemen zerbait egokitu den, egokirik egon den. Bestalde, bateragarritasunaren kontua hor dago. Udalerri mugakideen kasuan ez da holandu, eginda Martiturrirekin eta Mimenagarekin. Baina, PTP-an eta lurzoruari buruzko legean esaten da, gainera, Otxandati da Putxo Berangon aipatzen dira da Moreaga eta Euskarri Getxon, eta ez da hor ezer egin, Aizkorri barkatu. Laburtzekotan, zein ondorio atera dezakegu, nahita ez? Idatziz jasotako konpromisoak, EAJak Andramariko gehiengoarekin hartutakoak ez dira inolaz ere bete. Oso polita da esatea EAJak akordioak eta mandako hitza betetzen dituela, baina hori ez da bateragarria errealitatearekin, ez dituzuelako bete. Badakigu alegazio epe hor dagoela, askotan aipatu dituzu alegazio horiek, eta behar bada hortxe izango dugu itxaropen txiki bat. Bukatzeko. Ha habido, por ejemplo, una alusión, ya no voy a decir de quién. Hemen aipatu dute Andramarin badagoela nolako banaketa bat. Bai, bitan zatituz gero edo batek izango du 80-85 lurrarena da bestea, 5. Gehiena Andramari lurra, gure lurran ari dira. Bilera bat deitzen dugu eta gure toki hori betetzen da. Bilera bat deitzen dutenak, beste elkarte horretan egoten di haiek eta haien itzala. Ea, hitz egiten ari naiz. Después, referente a lo que ha dicho usted, simplemente... Zuk esandakoaren arira. Legeak aldatzen dira, ezta? Oinarrizko legeak, apoari buruzkoak, lurzoruaren legearen 11. artikula adibidez. Hemen 8 minutu egon dira batzuk, ni orain bukatuko dut. Denbora kontrolatzen ari gara. Jasangarritasunari dagokionez, guk hitz egin dugu interlokutoreren batekin eta esan digute talde idazleak ez duela Andramari ezagutzen. Como estoy interviniendo, estás hablando, pues no sé exactamente. Vale, me parece bien. Vale, perdona, sí. Digo que si me has despistado, pero bueno. Despistatu naizea. Hemen askotan aipatzen da ekologia, jasangarritasuna, klimaldaketa, erresilientzia, karbono aztarna eta abar, eta kontzeptu utxala dira errespeta ditzagun funtsezko eskubideak hori egin ordez. Lehen esan dut, interlokutore baten hautik entzun behar izatea, Urrutia jauna, mesedez berriro eskatuko dizut. Esan duzu lehenik eta behin Andramariko bizilagunak lasaitu behar ditugula eta haien eskubideak errespetatu, ezta? Beraz zer askatuko dizut? 5 galdera egin dizkizut edo 6, erantzun mesedez. Izan ere, kasuren batean erantzun diguzu, 10 minututan erantzun duzu kasuren baten gauza bera nahi dugu. Bestalde deitoragarria da Galeako txokian egindako bilera horretan dena deitu genituela eta esate baterako Elkarrekin Podemos etorri zen, gauza batzuekin ados ez egon arren. Eta haiek baino ez dira etorri. Urrutia jauna, denbora gortu duzu, eskatu dizuegu mesedez arauak errespetatzeko. 8 minututik gora daramatzazu hitz egiten uste dut bukatu behar duzula.
Eskerrik asko. Bueno, yo creo que las preguntas que me ha hecho y que me ha estado... Egindako galderak eta oroar, osoko bilkuretan egindakoak erantzun izan dizkizut. Eta erantzunak mantenduko ditut, berbera dira, berriro diotsut. Zintzotasunez lan egin dugu eta lan egiten dugu. Duintasunez, emandako hitza betez. Beti ere indarran dagoen lege dira gokituz. Eta horrela lan egiten jarraituko dugu. Bueno, baina osoko bilkura bukatu aurretik gauza batzuk esan nahi dizut. Eskerrik asko guztioi. Gaurkoa azken finean zalantzarik gabe udal honek azken urte hontan eman duen urratzik garrantzitsuenetako bat da. Apuaren hasierako onespenarekin dokumentu aurrera jartzeko faseari ekiten diogu. Eta alegazioak aurkezteko epea irekitzen da. Getxoko herritarrek beren proposamenak berriro egin ditzaten. Beraz, APO honen garapenean oinarri izan ditugun partaidetza eta gardentasun konpromisoak betetzen jarraitzen dugu. Orain, APO berria izapidatzeko azken fasean sartuko gara. Aurrekoa 20 urte baino gehiago zindarran egon ondoren, honako gure ibilbide horria da. Ibilbide horri berria. Guztiona, Getxoren etorkizuna osatuko duena datozen hamarkadetan. La concreción del plan... Plana zehaztea hamarkada bat baino gehiago kostatu da. Izapidetza administratiboetan 10 urtetik gora, zuek esan bezala, eta herritarren partaidetza zabala izan da. Edukia lan prozesu luze eta konplexu baten emaitza izan da. Horregatik, ziur gaude, aporik onena dela. Getxok izan dezaken onena, orainaldirako eta etorkizunerako. Getxostarrak ardatz dituen tresna da, haien arazo eta beharrak kontutan dituena, eta errealitate aldakor baten testuinguruan aukera esparru bat sortuko duena. APO berri hau berritzailea eta anbizioduna da. Aurrekaririk gabeko eraldaketa ekarriko du gainera. Etorkizuneko proposamen bat da, gizagarapen iraunkorrarekin lerrokatuta dagoena, non hiri ereduaren funtsezko printzipioa iraunkortasun integratua izango baita arestian esan den bezala. Horren bidez, gizarte ingurumen ekonomia eta hirigintza politika berri bati erantzuteko gai izango dira. Getz askorri babesteko eta getzoko aktibo natural gisa izateko apustua egingo duen APO da. APO honek etxe bizitza berriak eraikitzeko aukera emango digu eta etxe bizitza babestuak izango dira ehuneko handi batean. Horrela, biztanleriaren beharrizanei batez ere gazteenen beharrizanei erantzungo diegu. Parke berriak, ekipamendu berriak eta hurbileko zerbitzuak eskainiko dizkio APO honek Getxori. Gainera, Getxon jarduera ekonomikoa bultzatzen lagunduko du. Bizitzeko eta gozatzeko aukera emateaz gain, Getxon lan egiteko aukera emateko. Hiriko eta landakultura ondarea babestuko duen APO bat izango dugu. Ondare horren kontserbazioa eta eguneraketa erraztuz. Hiri erakargarria izateko funtsezkoa diren 3 printzipio uztartzen dituen APOa dugu hau. Berton bizi, lan egin eta gozatu. Askotan esan izan dugun bezalaze. Getxon dena guztiontzat izate albidetuko digun APOa da hau. APOa 100% partaidetzatik eta gardentasunetik sortua da. Prozesu osoan zehar egin diren eztabaida foroen ekarpen eta iritzi gehienak jasotzen dira esan dudan bezala. Hain zuzen ere 700 pertsonek, baino gehiagok parte hartu dute. Hainbat sentsibilitate batu eta kontuan hartu dira. Datozen urteetako hiriari buruzko ikuspegia eman nahi izan duten guztiena. APOa beraz guztien meritua da. Y así ha sido una responsabilidad compartida, constructiva, abierta, con perspectiva de... Horrela izan da erantzukizun partekatua, eraikitzailea, komunitate ikuspegiarekin, eta nola ez eskua luzatuta jarraitzen du besoak zabalik akordioa lortzeko eta eragile guztien implikazioa lortzeko. Guztiok batera lan egiteko horrela bakarrik bermatu ahal izango dugulako Getxok merezi duen etorkizuna.
Udalbatza osatzen dugun talde politikoen aldetik adostasun handiagoa lortzea gustatuko zitzaigukeen. Garaia da ikuspegi zabal hori izateko eta. Une honetan ikusi behar dugu Getxoren etorkizunaren zati handi batek plan hau onartzeko ardura dakarrela. Horixe espero dute getxostarrek gugandik. Horregatik guztiagatik, aldeko boto eman duzuen hoi, abstenitu zareten hoi, eta aurka bozkatu duzuen hoi ere, eskerrak eman nahi dizkizugu proiektua aberazteagatik, zuen ekarpenekin, eskerrik asko Getxorekiko konpromisoagatik. Apo berria, aukerez beteriko esparrua da, eraldaketa sozialerako aukerak ekarriko ditu, baita ingurumenaren eta ekonomiaren aldaketarako ere. Tresna nagusia izango da Getxoren etorkizunerako. Datozen urteotako Getxo itxuratzeko. Inorratzean ez usteko apoa da. Eta plan honi esker, Getxo kohesionatuagoa izango da gizartean, hirigintzan eta ekonomiaren ikuspegitik. Auzo guztiak erakargarri baten protagonista sentitzen dira Getxo bat nahi dugu, aurrera egiten duena, etorkizunerako proiektuak dituen Getxo bat. Getxo jasangarriago bat, orekatuago bat, atseginagoa, seguruagoa, erresilenteagoa, konpaktoagoa eta inklusiboagoa, guztiontzako hiria eta guztiontzako eskala mantenduko duen genero ikuspegia txertatua duena. Por lo tanto, beraz, no me extiendo más. Eta gehiago ez luzatzeko, Si quiero decir amaitu aurretik, ez berriz ere, talde politiko guztiei, udal teknikariei, baita herritarrei, eta baita apoan lan egin duten talde osoari ere eskerrak ematea gustatuko litzaidake, Getxotar guztiontzat hain garrantzitsua den plan hau hobetzeko eta egin dituzuen ekarpen guztiengatik. Benetan, eskerrik asko. Getxoko etorkizuna marraztu duen proiektu bat dugu, errealitate bat bihurtzera goaz, eta gaur ematen dugun pausoa ez da edonolako pausoa. Este es un primer paso muy importante. Lehenengo pauso hau oso garrantzitsua da eta esan bezala, garai berriak datozkigu, parte hartzeko aukera izango dute herritarrek informatzeko tarte bat izango dute eta alegazioak aurkezteko urtarrilaren 15 bitartean. Hasten dugu bide berri bat eta hemendik aurrera espero dugu denon artean lortzea Getxo bizitzeko, lan egiteko eta gozatzeko toki baten. Eskerrik asko.